Jose Luis eta Monika aurten dauz. Ah, espera. Zein dute dau, así que vamos a Monika, vale? Oso ondo. Vale. Ondo entzuten da? Ah, ondo entzuten oso ondo entzuten da. Se oye bien. Sí, kaixo, se oye bien. Bai. Ba, hasiko gara orduan plenoarekin, bai? Bale, bueno, arratsalde on danori, ongi etorri ekaineko 2ko osoko bilkura honetara. Eta hasiko gara, lehenengo puntuarekin, aurreko akta onartzearekin, orduan ez dakit norbaitek badauka zeozer esateko. Bale, bueno, orduan onartu egiten dugu. Pasatzen gara bigarren puntura, bigarren puntuan, bueno, aurreko batzarrien, erantzun ezin izan zien, galdera eskarian, berri emoten da. Orduan kasu honetan, aurreko plenoan, Patxo bakarrik egin izan, galdera eskarietan interbentzioak, hiru interbentzio izan ziren. Batetik, lehenengo eskatu zen, bueno, ba, aspaldi eskatu ebala Legario, errepideko markak, bueno, margozteko, gehiengo segurtasuna hobetzeko, eta bueno, ba, plenoan bertan, komentatu zan, ja duela hainbat hilabete, zonalde bateko bide gurutzean margotu zuela, baina bai, pendiente zegoela oraindik ere, ba, beste zonalde batzuetako, bideen markak margoztea. Orduan, hilabete honetan egin dena da, enpresa bat kontratatu egin da, ja adjudikatu zaio enpresa bati margoketa horrek egitea, eta egingo dena da, pues, industriaguneko erdiko, marra margoztu, eta baita, pues, Alga eta Jaiztamun artean badago hor bide gurutze bat, ba, kamioien frenutarako nahiko kritikoa dena, orduan hor ere bai, ba, bueno, margoztuko da bereziki eta seinale bat jarriko da bide gurutze horren segurtasuna hobetzeko. Orduan espero dugu, ba, datozen egunetan ja ba, bueno, ze kontratu hori martxan egotea. Eta gero, bueno, iradokizun bi egin zituen, batetik, batzordeen deialdien gainean eskatu zuen, pues, ahal dela, hilabetean zehar, ba, sakabanatzeko, denak, pilatu beharrean igual azkenengo astean. Orduan, bueno, uste dugu hilabete honetan, ba, gehiago sakabanatu egin ditugula, denboran batzorde horiek, eta, bueno, ahal den heinean, kontutan hartuko dugu hemendik aurrera, bueno, ba, iradokizun hori. Eta bestetik ere bai, bueno, komentatu zuen edo, nolabait, ba, lanpostuen balorazioa, udaletxeko lanpostuen balorazioa egitea garrantzitsua zala. Plenoan bertan esan zan baietz, bat, gentozela analisi horrekin eta, bueno, ba, ba, aztertu egin genuela, a ber nola egin ahal genuen, lanketa hori, ba, a ber, barne mailako, baliabideekin edo, bueno, bestetik lizitazio bat egin behar zan. Ondorioztatu zela lizitazio bat egin behar zela, eta, bueno, ba, baita egia, ez dugula sakondu asko hilabete honetan, be bai esan, bueno, ba, langileen ordezkariekin, hitz egin da eta planteatuta egoera, bueno, ba, nolabait be bai iradoki zutela, igual hobe zela, lehenengo eta behin barne mailan, lanpostuen esan daigun, aktualizazioa gauzatzea igual hobeto zela eta ondoren, balorazioa, zergatik, bueno, gero ikusiko dugun moduan, badaude, lanpostu batzuk barne promozio bidez eta, hornituko direla, eta orduan, bueno, ba, hori egia esan, gobernazio batzordean, landu beharko genuke, denon artean hitz egin da, eta ber, baloratu apur bat egoera, eta saiatu, ba, bueno, ba, bide orri bat denon artean adosten. Bale, pasatzen gara orduan, hirugarren puntura. Hirugarren puntuan, bueno, ba, azkenean, planteatzen dena da, hitzarmen bat, sinatzea, Abainoko udalaren eta, mankomunitatearen artean, ba, bueno, ba, posible egiteko, azkenean, bueno, aspaldian landu den, proiektu bat, eta hori da, Abadiñon, haientzako eguneko arreta zentro bat, jarri ahal izatea, ba, eskualde mailakoa, ezta? Hortaz, hitzarmen honetan, azkenean, planteatzen duguna da, Abadiñoko udalak, zelaietan, San Rokas, elkartearen, egoitzan bertan, hor badago gela bat, egokia dena jarduera honetarako, gainera Abadiñoko udalak, ba, 2022ko, udan, obra batzuk egin zituen, ba, bertako, komunak egokitzeko behar izan horietara, eta orduan, ba, bueno, ba, hitzarmen honen bidez espazio hori lagatzen zaio. komunitateari jarduera hori egin ahal izateko, eta esan daigun, horniketa gastuak, ura, elektrizitatea eta abar, Bagainoko udalak, bere gain hartzen ditu, osea, azkenean erakundeen arteko, elkarlanaren seinale bezala, eta azken finean ere bai da egia eskualde guztirako zerbitzu bat dela, baina aldi berean bai da egia ere bai, Bagainon ematen dela, eta hortaz, bagainarrentzako nolabait, gertutasun hori izateak, Bagainoko udal bezala egiten duela, positibo izatea, hitzarmen hau egitea, eta nolabait, gastu horiek, Bagainoren, udalaren gain hartzea. Orduan hori da ekartzen duguna, pleno honetara, eta hemendik dabilela batzorde ezberdinetan, mankomunitateak berak ja onartuta dauka pleno bidez ekainaren 18an hitzarmen hau, orduan faltako litzateke Abadiñoko udalak, berrestea eta, aurrera, jarraitzea. Bai, Patxo. Sí, bueno, como comenta Mikel, referente al convenio, pues bueno, es una noticia positiva sobre todo Abadiño, y nosotros estamos a favor de ello, pues porque muchos abadiñarras se van a beneficiar de ello. Por otro lado, sí me gustaría recalcar o resaltar más que nada que después, por fin, después de casi un año, cuando se prometen muchas cosas, muchas cosas se dicen, que es lo que os comento, muchas veces cuando se dicen las noticias se suponía que esto iba a empezar en el otoño del año pasado, pero bueno, vamos a llegar ahora, que es lo importante, y simplemente recordar eso, que el vender siempre tiempo, sucede lo que sucede, sabemos cómo funciona la administración, hay una cierta serie de atrasos y muchas de las noticias que vendemos podemos crear confusión, en este caso a las personas de nuestro pueblo. Entonces, sí pediría cautela cada vez que se informa, sobre todo con temas de fecha, más que nada, porque se puede informar y decir, oye, estamos trabajando y llegará. ¿Cuándo? No, no lo sabemos, porque dentro de este camino vosotros mismos lo habéis vivido en vuestras propias carnes, que es un poco a poco. ¿Por qué? Pues porque en ciertas medidas hay ciertos recursos, hay ciertas cosas que gestionar y entonces, pues eso, sin más. Pero de todas formas, lo vemos muy positivo que por fin ya veamos la luz al final del túnel. Entonces, votaremos a favor de ello. Bai, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bai, Mikel. Arratsalde on. Eguneko arreta zerbitzuaren inguruan, gai hau batik bat, mankomunidadean, tratatua izan da. Irizpideak eta, esleipena eta guzti hori mankomunidadeko batzordean tratatua izan da. Eta EAJ-tik, orain dela ja 3 urte pasau, 2023ko, martxoan, mahai honetan elkartu ginen, orduko mankomunidadeko presidenta eta, udal hartako korporazio, aurreko Abadiñoko korporazioko, kide batzuk, Aiara, eta, zinegotzi batzuk, eta Abadiño eta Moncoyakoak, eta, hor, eztabaidatu genuen eguneko arreta zerbitzuaren inguruan, eta, hor, azkenean erabaki izan, edo guk garbi eduki genuen, alderditik behintzat martxan ipiniko zala, lehenbailehen, eta gure asmoa zen 2023garren urtean, ipintzea martxan eguneko arreta zerbitzu Abadiñon, 12 plazarekin eta proiektu piloto bezala. Hau da, kontratu txiki baten bidez, kontratu horren zerbitzua kontratatu, ikusi, a ber ze balorazio eta zelan doien, zerbitzua, ze hau zerbitzurik Durangaldea mailan ez da emon, nagusien eguneko arreta zerbitzu lez. Eta ondoren, balorazioa egin eta gero, kontratu txiki hori amaitu eta gero, ikusi, a ber, beste gainontzeko Durangaldeko herrixetan be, a ber zelan, kokatu ahal dan, zelan ipini ahal dan, ez da, zerbitzu hori. Kontutan eduki behar dugu hori 2023ko, martxoa apirilean izan zela. Gero mankomunitatean aldaketa egon zan, gobernuko aldaketa, EH Bildu, izan zan, presidente bezala, eta errealitatea da, 3 urte pasatu direzela, eta, gaur hitzarmen hau, onartu izango dala, 3 urte berandu hau, baina ez,. Guk uste dugu proiektu piloto moduen ez dala zerbitzu hau martxan ipiniko hau orain. Ze leikene atera da, eta, bueno, eta ikusiko dugu, ezta? Aurrerantzean, a ber, zer norabide hartzen dauen mankomunidadeak gai honetan. Baina gure balorazioa da, gure ustez, 2023an, lasai asko martxan ipini ahal zan zerbitzu bat, 3 urte berandu hau, ba, ipiniko dala, emoten dau 2026ko irailetik aurrera, ipiniko dala zerbitzu hau martxan, Abadiño. 2023an, proposatzen zan plaza berdinekin, hau da 12, pertsonetako, eta 3 orduko zerbitzu batekin. Eta, bueno, eta bitartean zer pasau da? Ba, bueno, bitartean pasau da, Abadiñoko udal gobernutik legegintzaldi lanean konprometitu zinela 2024ko, udazkenean zerbitzu hau martxan ipintzea, esan nola izen. Guk, konpromiso falta hori ikusi genuenean, ba, mozio bat aurkeztu genuen hemen, eta, bueno, ez zan onartu mozio hori, baina, bueno, mozio horretan eskatzen genuen, ba, ba, gai hau, ba, lehenbailehen, ba, hartzea, esku artean eta lanean hastea, ezta? Hori izan zen, konturatu 2024ko, udazkenean. Ba, hori pasau eta gero, mozio hori EAJ udal taldetik aurkeztu eta gero, ba, handik, zera, hurrengo egunean esango nuke, ba, hemen ez zen halako prentsaurreko bat, mankomunidadeko presidenta, eta, bueno, udal gobernu, Abadiñoko udal gobernutik, eta, bueno, hor be, konprometitu zinien, kamera aurrean, 2024ko udazkenean ezin izan dugu zabaldu, baina, bueno, 2025eko lehenengo 6 hilabete hauetan, zabalduko dugu. Pentsatu, 2025eko lehenengo 6 hilabetean martxan ipiniko duzula, eta esan zenien, hori be, ez zan bete, eta orain, ja, 2026ko ekainaren, hogeita hamarrean gauz, eta gaur, onartuko da, eta azkenean zein da gure balorazioa? Ba, guk pentsatzen genuen, orain dela ja 3 urte, martxan ipini ahal zan zerbitzu bat, proiektu piloto moduen, 12 pertsonentzako, 12 lagunentzako, 3 orduko zerbitzu bategaz, behin hemen, Abadiñoko nagusien elkartekoekin be bai egon da gero, eta guk, ja, uste genuen, ja, adostasun hori egon zala, eta, ez zala hain gatza hori martxan ipintzea. Baina, bueno, natura danez, kateatu egin jatzue kudeaketa gai honetan, eta, bueno, ba, berandu, baina, bueno, posible, izango da, ezta? Eta gero zer pasako da hurrengoko, hilabeteetan, hurrengoko urteetan, beste Durangaldeko beste herrietan? Ba, ez dakigu. Esan duzun moduan, Mikel, ekainaren 18an mankomunidadeko plenoan gai honeri buruz berba egin genuen, gure taldea EAJ, abstendu zen, eta, bueno, ba, gu gaur hemen abstenidu gara, ba, motibo, azaldu da motiboagatik. Eskerrik asko, Mikel, Edurne? Bai, bueno, Abadiñoko Independiente Berriak lo ve positivo, el centro de atención diurna y el convenio también como se ha trabajado también desde el área de bienestar social y nos parece positivo. Pero sí que quisiera hacerle a EAJ-PNV algunas preguntas en relación a esta nueva legislatura, a la entrada del gobierno. Nosotros también llegamos con la noticia de que la Independiente Berria, de que desde el área de bienestar social, del centro de atención diurna, y EAJ-PNV fue el primer partido político que lo publicitó. Yo te preguntaría, ya sabíais que estaban los pliegos realizados, que había una ordenanza, que el informe de impacto de eso no se había realizado, es decir, todo ello estaba ya realizado desde la Mancomunidad, así lo dejó la antigua presidenta de la Mancomunidad, y todos los documentos estaban, simplemente faltaba ponerlo en marcha, realizar la obra desde aquí, desde el Ayuntamiento de Abadiño, del baño asistido, y como todos los demás estaban hechos, yo no sé, te pregunto, ¿tú qué crees que ha estado haciendo ahora mismo el equipo de la Mancomunidad de EH Bildu respecto al centro de atención diurna? Si todo ya estaba gestionado y hecho, os pregunto, EAJ-PNV, ¿qué opina? Me gustaría saber la respuesta, porque claro, es que tú decías que ya en 2023 se podía haber puesto en marcha, sin haber realizado todos los procesos que se han realizado. Ya estaba en marcha el pliego de licitación. Es que desconozco todo ello, porque estáis vendiendo que ya debería de estar hecho desde el 2023. A mí me gustaría que, como dice Pacho, que se hubiera agilizado más, ¿vale? Como sabéis, hemos tenido las oposiciones en la mitad, ha habido falta de recursos, que se han tenido que actualizar los precios públicos, igual que yo, igual que Abadiñoko Independiente Berria, EAJ-PNV está en la mancomunidad. No os he oído en ningún momento criticar la actuación, porque se han ido dando los pasos, se han ido cumpliendo toda la ordenanza, pliegos, etcétera. Habéis estado en las mismas comisiones que he estado yo, se han llevado a cabo cada uno de los pasos. No entiendo si ya estaba hecho, cómo no en ninguna comisión habéis puesto sobre la mesa todo lo que se ha gestionado durante todo este tiempo, que se podía haber hecho antes también. Abadiñoko Independiente Berria lo opina, pero ha habido una falta de recursos, ha habido diferentes, bueno, no puesto por parte de ninguna administración en el sentido de decir, no lo voy a licitar ahora, ¿no? Voy a demorarme estos 3 años. Bueno, sí, te respondo. Nosotros creemos que ha habido una falta de gestión. Una falta de gestión por parte del equipo de gobierno de la Mancomunidad. Nuestros representantes de EAJ-PNV, Garazi y Begoña han estado en todo momento colaborando en la comisión para que esto se ponga en marcha. Pero al final, el que lleva la iniciativa es el equipo de gobierno regional. Y hemos visto que se estaba diciendo una cosa y luego se venía a la siguiente comisión, o pues no va a poder ser por este motivo, por lo otro. Nosotros consideramos que ha habido una falta de previsión y de gestión, y es más, nosotros creemos que la mancomunidad está sin dirección, sin rumbo. Y esto es un ejemplo, hay más ejemplos también, hay más ejemplos. El tema del velódromo, hay más ejemplos. Entonces, nosotros en 2023, he dicho claramente, a través de un contrato menor, que es mucho más sencillo que sacar a licitación total de los servicios, al final sería un contrato menor por la misma número de plazas para 12 personas, que es como al final se va a sacar. Un contrato menor quiere decir que es menos de 15.000 euros, se piden 3 presupuestos, había presupuestos ya encima de la mesa, se hizo un trabajo previo con las personas mayores, en este caso Abadiño, ya te digo, los dos representantes estamos aquí reunidos, se valoró el tema de la comida, el tema del transporte, todo eso estaba en el aire, ya sabes. Todo estaba en el aire. No, todo no, el sitio ya estaba, porque estaba claro que iba a ser en Abadiño. Iba a ser en Abadiño, y eso se decidió en la pasada legislatura. Entonces, nuestra idea, nuestra voluntad era lo que he explicado anteriormente. Entonces, nosotros la única explicación que encontramos es una falta de liderazgo y de gestión por parte del equipo de gobierno de la mancomunidad. Pero aquí al final, el ayuntamiento, bueno, y el presidente de la comisión es, de la mancomunidad es Mikel Zurrutis, es el alcalde de Abadiño. Entonces, pues yo creo que sois partícipes de todo este atraso que ha habido. Pero bueno, ahora que se va a sacar, vale, bien, nos parece bien, pero nosotros teníamos otra idea, otro pensamiento. Pensamos que esto se podía hacer de otra manera y así lo propusimos. Pero en todo este tiempo de trabajo para sacar adelante este servicio de atención diurna, nuestros representantes, lo que he dicho anteriormente, de EAJ, han estado colaborativos en todo momento, han llevado propuestas, o sea, no se nos puede decir que hemos estado entorpeciendo en ningún momento la puesta en marcha de este servicio. Para nada, todo lo contrario. Pero así todo, pues lo he dicho. Bai. Bai. Bueno, nik azalpen batzuk emon behar naz, uste dut garrantzitsua dela danok jakitea ondo ze pauso garatu behar diren holako zerbitzu bat martxan jartzeko. Uste dut Mireiak momentuan EAJ-ko mankomunitateko lehendakariak ez zekizkiela edo txarra oraindik jakinda okultatu zituela. Zergatik esaten dut hau? Ba, bueno, gauza oso argi bategatik. 2023ko martxoan, hemen, bueno, hemeroteka apur bat ikusten egongo gara, eta, bueno, ba, hor badago argazki bat esaten duena maiatzaren 2an, 2023ko maiatzaren 2an ja, martxan jarriko zela. Orduan, lehengo legegintzaldian, EAJ alkate zan Abadiñon, EAJ mankomunitateko lehendakaritzan, maiatzaren 2an martxan jarri zen, baina, bueno, ez dakigu zergatik, zuk jakingo duzu igual hobeto, ez zen jarri. Bai. Hauteskundeak pasatu ziren, beste gehiengo batzuk izan ziren bai Abadiñoko udalean eta bai mankomunitatean, eta, bueno, ba, Abadiñoko udaletik, beti ere izan da helburu moduan, zerbitzu arreta, eguneko arreta zerbitzu hori martxan jartzea, ba, berehala, esan genuen, bueno, zer egin behar da hau martxan jartzeko? Maiatzaren 2 pasatu da, maiatzaren, hauteskunde eguna ere bai, investidura eguna ere bai, baina guk nahi dugu honekin, bueno, eta lan egitea, eta gure partetik behintzat, Abadiñoko udaletik, ba, ahal duguna egingo dugu, hau ahalik eta arinen martxan jartzeko. Eta hori dela eta, uda horretan bertan, Abadiñoko udalak bere baliabideak jarri zituen, Abadiñoko, jubilatuen egoitza horretan, komunetan behar diren egokitzapenak egiteko, ba, ja, 2023ko irailean bertan hasteko. Bale. Mankomunitatea dakigun moduan, urrian aldatzen da, zergatik mankomunitateak udalen ondoren, aldatzen dira, legegintzaldiz, eta bitarte horretan, ba, nik egia ja en funciones zegoen, baina ez zegoen, eta teknikariekin hitz egin da, bueno, zer pauso egin behar dira, hor azaleratu zen, benetan zer behar zen hori martxan jartzeko. Ez zen bakarrik kontratu txiki bat da, behar zen arautegi bat, zergatik, claro, nor sartzen da ze irizpideren arabera sartzen dira eskualdeko erabiltzaileak, hori arautegi baten egon behar da, bai ala bai. Bi, zein zen prezioa, prezio publikoa behar da, ez zegoen prezio publikorik. Ze lokal erabili behar zuten, ze hitzarmenen arabera, ez zegoen hitzarmenik gaur hona ekartzen dugun moduan. Orduan, gauzak egin behar dira, egin behar diren moduan. Orduan, mankomunitatean, kasu honetan urrian, Idoia sartu arte, hor ez zen inolako pausurik eman ahal izan. Sartu zenean, gaiari heldu zitzaionean, bueno, hor adierazi zioten guzti hori egin behar zela, gauzak ez zirela bere momentuan adierazi ziren bezala, eta horrek lanketa bat eskatzen zuela. Lanketa hori burutu da, arautegi bat egin behar izan da. Prezio publikoen azterketan, mankomunitatean konturatu ginen, prezio publikoen, horrelantzan, formula, erabiltzen ziren formulak baita ere, etxez etxeko zerbitzuarekin zerikusi eta lotura zuzena zeukatela, eta hortaz teknikariek esan zuten hausnarketa egin behar zela era global batean, eta 2000 eta ez dakit batetik, eguneratu gabe, orain dela 20 piko urte eguneratu gabe zeuden prezio horiek ere bai beraztertu behar zirela. Horrek ekartzen du, ba, 25 piko urtetan egin ez den lan hori egin behar izatea. Bale. Horren ondoren, egin behar dena da, lizitazioa, pleguak eta abar landu, eta hitzarmen bat landu. Orduan, horrek ekarri du, atzerapena. Bai da egia, uste dugula, bueno, ba, bidean egon direla zailtasun batzuk, Honek aipatu ditu, pues, azkenean estabilizazio prozesuaren ondorioz, administrazio askotan egon da, pertsonalen aldaketa eta lanpostu batzuk batzutan egon dira hutsik, eta horrek bai ekarri du, aurre ikusten ez genuen, edo nahi ez genuen atzerapen bat, hori horrela da, atzerapen bat egon da aurreikuspenen arabera, baina lan guzti hori egin da. Hortaz, ba, hori da orain arteko prozedura, momentu honetan, bueno, ba, albistea da, ba, hitzarmena onartzen baldin badugu biragunetan, ba, hitzarmen hori egongo dela, lizitazioa ja jorratzen ari da, ekainaren 18an bukatu zen epea enpresak aurkezteko, pleno, mankomunitateko plenoan Idoiak azaldu zuen moduan, 4 enpresa aurkeztu dira, eta orain ari dira kontratazio mailan, bueno, ba, txosten teknikoak egiten, balorazioari dagokionez, eta uda honetan zehar ja, definitiboki definituko da, eta irailean, hasteko, ba, dena esan daigu, ba, bide horretan doala. Orduan, ba, hori da oraindikakoa, hori da egoera, eta nire partetik hori diren azalpenak. Nahi baduzu zerbait gehiago gaineratu, ba, badaukazu eskubidea hitz egiteko, baina, bueno, nik behintzat azalpen horrek emanda, nire partetik, azalpenak emanda uste ditut.. Bozkatu behar, ez? Bai. Bale, ados, bozkatuko dugu. Bueno, Venga. Nik uste dut garbi dela. Vale. Perfecto, ba, bueno, bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, abstentzioak. Bale, ba, bueno, pasatuko gara orduan laugarren puntura, bale? Udal ordenantzaren aldaketa merkataritzako lokalak etxebizitza bihurtzeko. Bale. Hemen, bueno, ba, danok dakigun moduan, ba, legegintzaldi honetan zehar, garatu dugu hiriekintzako batzordean ordenantza bat, ba, bueno, ba, hainbat baldintza betetzen zituzten lokalek aukera izateko etxebizitza bilakatzeko. Ba, azkenean, bueno, ba, etxebizitza dauken arazoari irtenbide bat emateko, ba, beste puntu bat bezala landuz, eta ba, bueno, ba, aprobatu genuen ordenantza hori, arrez geroztik, ba, eskari desberdinak egon dira herritarren partetik, eta batzutan bai plazaratu dizkigute, ba, bueno, ba, arazo batzuk, ez, garatu ahal izateko eskubide hori, eta horrek ekarri zuen, ba, aurreko pleno baten, ba, bueno, ba, ordenantza horren moldaketa bat egitea, ba, gehien baten, bueno, malgutasun handiagoa eskainiz, ba, lokal hori etxebizitza bilakatzeko helburuarekin, ezta? Hor landu zena izan zen bere momentuan, ba, aurreko plenoan, ba, zelan, adibidez, sarrerak eta abar, pues, independienteki egiteko aukera baldintza batzuetan eta abar, eta bueno, ba, hori egon da, ba, esposizio publikoan eta alegazioak egiteko aukerarekin, bitarte honetan, bueno, ba, eskariak egon izan dira, edo alegazioak edo iradokizunak, nolabait bi norantzatan, bi norabidetan, batetik, ba, bueno, eskatzen zuten, ba, esan dugun solleramiento edo deitzen dena, ba, azkenean esaten zuten, eraikina ja baldin badago eraikita, pues ez zegoela aukerarik eraikina berriz, aldatzeko edo rotatzeko, ezta? Eta gainera justo, ba, beste erakunde, goragoko erakunde batek irtendako dekretuan ere bai, holako aspektuak lantzen ditu eta ba, baimentzen du holako egoeratan, ba, eskakizun hori bete ez behar izatea. Eta bestetik, bigarrena izango litzateke, ba, keak, ba, tximeneatik, atera edo irtetzeko helburuarekin, ba, bueno, badago hor, GTren, bosgarren artikuluaren, ba, puntu batzuk esaten dutenak, badagoela, bide alternatibo bat beti ere, ba, proiektu hori sinatzen duenak bere gain hartuz, ba, balioakidea dela edo efektuak balioakideak direla, pues orduan badagoela bidea, ba, baimena emateko. Eta etorkizunean ikusiko balitz, ez dela egokia funtzionamendua, pues bere erantzukizunpean, pues beste neurri batzuk hartu beharko lituzke, edo bestela, ba, ez balitz egongo aukerarik, keak etxe horretatik ateratzeko, pues lizentzia hori incluso galduko litzateke, ezta? Bueno, orduan, bi norantza horretako eskariak egon dira, hirigintza batzordean, landu genuen, badaude, bueno, ba, txostenak, esaten dutenak legeak hori baimentzen duela, eta azkenean, pues egiten duguna da, bueno, ba, goragoko erakundeak markatzen dituzten, irizpide eta lege horiek, ba, azkenean gure ordenantzan txertatu, eta bide batez, pues, eskari horri, erantzun positiboa eman, ezta? Orduan, pues, bueno, planteatzen dena da, gainera aho batez onartu zen, talde guztien, oniritzia, ba, alegazio horrekin onartzea, orduan, ba, helburua litzateke gaur onartzea, boletinera ja definitiboki bidaltzea, eta hortik aurrera, pues, aukera gehiago ematea, etxebizitzak, sortzeko, ba, lokal horietan. Eta, bueno, ba, sin más, eskatu ditut, datuak, bulego teknikoan jakiteko gutxi gorabehera nola doan, ba, bueno, ba, lokal horiek etxebizitza bilakatzeko prozesua, eta, ba, bueno, ba, egon dira guztira, 25 etxebizitza, sortu ahal izateko eskariak, eskari batzuk izan dira, ba, igual lau etxebizitza, beste baten bost, beste baten bat, horrela, 25 etxebizitza egiteko eskariak egon dira, eta momentuz, 10 lizentzia eman dira, eta, bueno, ba, etorkizunean, ba, lantzen jarraitu beharko da. Ba, bueno, hau izan apur bat, azalpena. Vale, nosotros desde el PSD Abadiño, votaremos a favor del cambio de la ordenanza. Como bien sabemos, dentro de todos los estudios, del estudio del metabolismo de vivienda sociodemográfico que hizo en nuestro municipio, nos ha marcado una hoja de ruta y la importancia que tiene la vivienda para todos nosotras y nosotros. Y vemos que es una, como es el inicio dentro de esta ordenanza, Sí vemos necesario que cuando las personas solicitan y vemos que técnicamente se puede hacer, pues lo más importante es facilitar eso para que haya más vivienda aquí dentro de nuestro municipio. Y por lo tanto, teniendo todo el aval a nivel técnico y a nivel jurídico, pues nosotros votaremos a favor del cambio de la ordenanza. Bai, eskerrik asko Patxo. Mikel? Bai, gure udal taldetik ordenantza honen alde egin dugu. Eta, bueno, lehen be bai, baiezkoa bozkatu genuen, aldaketa honekin be bai, ba, bueno, ados gauz. Eta be bai uste dugu, ba, aurrerantzean be bai, ez aldaketan bat edo batzuk egin behar badiez be bai, aztertu beharko dala kasue, egokitu ordenantza, gizartearen, egoerara, eta, bueno, ba, aldaketak egin behar badiez aurrera begira ere, ba, aztertu beharko da. Eta, guk uste dugu, bai, ordenantza, ba, beharrezkoa dala, beste herri batzuek ere bai, edo gehienetan ja ordenantza ere bai, ja, martxan dekie, eta beste batzuk ja aztertzen dabiz martxan ipintzeko. Hortara, ba, bueno, gizartearen, beharretara gauz, necesidadea da, etxebizitzen asuntoa, ba, ikusiko dugu, aber zelan eboluzionatzen daben, egoera eta bai. Bai, eskerrik asko Edurne. Nosotros también vemos positiva esta modificación en la ordenanza, bueno, pues para convertir los locales en vivienda, y creemos que es importante que se vayan modificando según se vayan también, pues haya solicitudes, se evalúen y técnicamente y jurídicamente se puedan llevar a cabo. Bai, bueno, bozkatuko dugu orduan, aldeko bozkak. Bosgarren puntura pasatuko gara. Bertan, bueno, adierazpen instituzional bat dago, Ekainak 28ko Gernikako egunari buruz. Orduan, bueno, berdintasun eta adostasun berteko ardura honen irakurriko dau, jendeak. Bai, bueno, ba, Gernikan ospatu zan, sexu askapenaren eta arotasunaren nazioarteko eguna, eta bueno, ba, deklarazio adierazpen hau, batzordetik eta kontseilutik, pasau da eta bertan adostuteko da. Orduan, ba, irakurri egin dut. Ekainaren 28a ospakizun, memoria eta aldarrikapen eguna da. Abadiñoko Berdintasun Kontseilutik berriro nahi dugu aitortu LGTBIQ+ kolektiboak egindako bidea. Ikusarazi gure gizartean dagoen aniztasuna eta defendatu pertsona askoren eta mugimendu sozialen ahaleginari esker lortu diren eskubideak. Baina egun hau hausnarketarako unea ere izan behar da, pentsatzeko zer geratzen zaigun egiteko. Ze LGTBIQ+ kolektiboari buruz multzo gisa hitz egiten badugu ere, errealitate guztiak ez dira baldintza berdinetan bizi. Oraindik badira gure artean ikusgarritasun txikiagoa duten identitate, gorputz eta sexu orientazioak, gutxiago ulertzen direnak eta arrisku handiagoa dutenak diskriminazioa jasateko. Halakoak dira pertsona trans eta intersexualak, emakume lesbianak eta pertsona bisexualak. Horien errealitateek oztopo handiagoak izaten dituzte aitortza osoa lortzeko. Era berean, ezinbestekoa da gure begirada intersekzionala izatea. Hau da, konturatzea diskriminazioak ez diela berdin eragiten pertsona guztiei, gatazka ezberdinek gaituztela kolpatzen. Sexu orientazio, genero identitate zein gorputz moten arabera pairatzen ditugun diskriminazioei beste egoera batzuk gehitzen zaizkie sarri. Arrazakeria, pobrezia, etxegabetasuna, desgaitasuna, aniztasun psikikoa zein bestelako bazterketa egoerak. Horrek esan nahi du ez dela gauza bera LGTBIQ+ komunitateko kide izatea laguntza sare bat, egonkortasun ekonomikoa edo aitortza soziala daukazunean, edo prekarietatean, bakardadean edo diskriminazio askoren erdian bizi zarenean. Euskadin badira LGTBIQ+ pertsonak zaurgarritasun, desberdintasun edo ikusezintasun egoeretan. Egoera administratibo irregularrean dauden migratuak, kalean bizi diren pertsonak, espazio heteronormatiboetan bizi diren adinekoak, aniztasun psikikoa duten gazte LGTBIQ+ak, eta abar. Pertsona batzuentzat askoz ere zailagoa da lana lortzea, etxebizitza bat eskuratzea edo osasun arreta jasotzea. Beste askok ez dute aurkitzen espazio segururik, edo ezin dute beren identitatea lasai bizi espazio publikoan. Horregaitik, harrotasuna diogunean eskubideak esan nahi du, bizi baldintza duinak pertsona guztientzat. Gizarte bat zeinetan inor ez den ez ezkutatu beharko eta zeinetan inork ez duen ez bere burua justifikatu beharko ez beldurrez bizi beharko. Azken boladan ikusten ari gara nola diskurtso batzuek zalantzan jartzen dituzten lortuta dauden hainbat eskubide eta nola espazio batzuk ez diren lehen bezain seguruak pertsona LGTBIQ+ askorentzat. Horren aurrean gogorarazi behar dugu gizarteko espazio guztiak herritar guztienak direla eta espazio bat benetan publikoa bada, anitza izan behar da nahitaez. Kaleak, erakundeak, ikastetxeak, kulturguneak eta komunitate espazioak pertsona guztiek berdintasunean egon eta parte hartu ahal izateko lekuak izan behar dira. Aniztasuna ez da mehatxua, ez salbuespena, gure gizartearen errealitatea da, eta denon ondarea. Gizarte irekiagoa eta gizatiarragoa eraikitzen laguntzen digu. Horregatik da oraindik beharrezkoa ekainaren 28an ahotsa altxatzea. Ospatzea erresistentzia egitea ere badelako. Garrantzitsua da LGTBIQ+ pertsona guztien errealitateak ikusgarri egitea. Eta oraindik badirelako 11 pertsona zeinen ahotsak, bizipenak eta beharrizanak baztertuak jarraitzen duten. Abadiñoko Berdintasun Kontseilutik gure konpromisoa berretzen baitugu LGTBIQ+ pertsona guztiekin, bereziki zaurgarritasun handieneko egoeretan bizi direnekin. Eta adierazten dugu lanean jarraituko dugula gizarte bat eraikitzen bidezkoagoa, inklusiboagoa eta anitzagoa pertsona guztientzat. Eskerrik asko, Naiara. Pasatuko gara seigarren puntura. Seigarren puntuan, 2025eko kontu orokorren onarpena daukatzen dugu puntura. Bueno, puntu hau eta hurrengo, zazpigarren, zortzigarren eta bederatzigarren puntuak ere bai, ogasun batzordean landu dira. Orduan, ogasun kontable eta Etxekitza bera delako, batzorde burua, eta berak azalduko dau hemendik, aurreko puntu honek, bale? Arratsalde on. Bueno, dakizun moduen, aurreko pleno baten, kontu orokorraren berri eman genuen, eta esan genuen gai hori, batzorde berezitik pasa zan, eta gero, Bizkaiko Foru Aldundien boletinen egon da ikusgai, printzipioz, publiko egon da, ez dago inongo, iradokizunik, eta kontua gertatzen dela, uste duen moduen, juridikoki, aprobatzea kontu horiek, eta guzti guzti pasa dute, eta gaur bozkatu egin beharko genuke, kontu horien, aprobatzen da edo ez. Bai, Patxo, zerbait esan nahi bat? Bueno, como bien comentaba Gonzalo, ya se ha dado las explicaciones pertinentes dentro del área de Hacienda y votaremos a favor. Bai, Mikel. Bai, guk alde bozkatuko dugu. Edurne. Nosotros también vamos a votar a favor. Bueno, orduan bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Vale. Bueno, gero datoz, beste hiru puntu, baina, bueno, Gonzalo Urtena ateratzen duena da, esan daigun, bueno, prozedura aldetik igual orden egokiago bat dagoela, orduan igual, Gonzalo, azaltzen baduzu. Bai, hurrengo hiru puntu bat ez dute dauz, baina gai zerrenda jarrite dauen moduen ez da beraik egokien jarrite, ze lehenengo eta behin, zortzigarren puntu landu beharko gendun, eta zortzigarrena zazpigarrena moduen, eta hor da batzordien zelan landu dan, eta zelan proposatzen dan, nominazio bat egon dagoen elkarte batetik, beste elkarte bateri pasatzea, aktibitate berdina antolatzeko, gero izango zan, bederatzigarren dagoena zortzigarren bihurtu eta kreditu aldaketa hori aurrera eramateko erabaki, eta gero izango zan, lehen kreditu aldaketa erabaki eta gero, zelan gelditzen den diru laguntzen, diru laguntzen, txostenen eta ze aldaketa egin beharko zen. Hori eta beste bat egingo dugu. Orduan igual, egingo dugune da, zortzigarrena, zazpigarrena egingo dugu, eta Rafak azalduko dau batzordien apur bat, ze erabaki egon zan, ze gero azken denean hau ogasun batzordien hori diktamen izan bakarrik eta listo. Horrela beste bat. Bale, ba, arratsalde on. Ba, badakizue, oin hartzen da Bizkaiko Loreak nesken txirrindulari lasterketa, Jaian da txirrindulari elkarteek antolatzen izan duela. Aurten, ba, arazo batzuk dekiezela eta ezin jabe antolatu. Orduan, guk hori diru kopurue presupuestotan gordeta daukogunez, lasterketa aurrera ateratzeko beste kirol elkarte batek antolatzearen proposamena onartzea gaurko dugu. Ba, hauetako bardaketa bi egin behar die, lehenengo, antolatzen gerena, da gero diru kopuruena. Bigarren hau, ba, honek antolatzaile berriek, diru gutxiago esango dabe. Hau dana batzordeen komentau eta aho batez, adostu. Bai, eta ogasun batzordean be irten bidea zan, hau batzuk, osea, que bozkatzen berri ditugu. Bai, Patxo, zerbait esateko? No, sin más, votaremos a favor, ya se ha trabajado todo en comisión, se han comentado los pros y contras y estuvimos de acuerdo en apoyar y ya está. Vale. Gu alde gauz, gainera garrantzitsua uste dugu dala berrizen edukitzea ba, talde bat, ba, emakumeen txirrindulari lasterketa hau aurrera eramateko, eta, bueno, ba, hori garrantzitsua da, kirolaren aldetik bai hor diru bat dago, moldaketa hau egiten da, eta, bueno, ba, positibotzat jotzen dugu eta alde bozkatuko dugu. Bai, Votaremos a favor. Vale, eskerrik asko. Ba, bozkatuko dugu orduan, aldeko bozkak. Bueno, hurrengo puntua izango zen orduan kreditu aldaketarena. Bai, hori da. Orduan, hau egiteko kreditu aldaketa izango zen hurrengo puntue, eta kreditu aldaketa hirugarrena ipintzen duena da, alde batetik, Gailandar txirrindulari klubari 1.107.700.000 bederatziehun eurotan, eta hor 9.000 euroak pasatzen jakoz, kazetari itzulia organizatzeko, ez, pasatzen 9.000 euro, pero gastatzeko beste gastatu, baina printzipioz egiten dena da, bat egiten du eta bestean ipintzen du euro eurokin. Eta hori be, aho batez, onartuta dago, ogasun batzordean. Bai, Patxo. Nada, estamos a favor de ello. Bai, alde. Edurne. A favor. Bueno, orduan bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Bale, pasatuko gara, orduan hurrengo puntua izango litzateke 2026ko aurrekontuko diru laguntzen eranskina aldatzeko, bigarren proposamena. Bai, hori da, eta eranskin orduan aldaketan bi aldaketa dauz, bata da, ontxe aurreko bileran onartu dugun puntuen egiten den aldaketa, eranskin horretan aldaketa hori agertu egiten, eta beste bat, Katalanixone gazteriari, edo, ze, gazteriak diru laguntza ematen jakona aurreko pleno baten egin genuen aldaketa bat, eta aukera esan, 4.000 euro eta gehitzen zan, 716 euro pasatxo. Orduan, horre biok sartuko genuke, ja, erabaki hartu daitezen moduen, ba, bueno, ba, hain zuzen ere eguneratzeko diru laguntza bat, bai. Hori aho batez ere, Bai, Patxo. Estamos a favor de ello. Mikel, alde. A favor. A favor. Ba, bueno, bozkatuko dugu orduan, aldeko bozkak. Vale, bueno, orduan, pasatzen gara 10. puntura. Kirol eta kulturako bonus sozialen oinarri arautzailea aldatzeko, proposamena 9. atalean. Eta honen azalpenak Edurne emango dauz. Arratsaldeon. Pues traemos hoy al pleno la modificación del punto 9 de las bases del bono social de deporte y cultura. Se plantea un cambio importante de forma de acceso a esta ayuda. Hasta ahora la convocatoria, como sabemos, se abría una vez al año durante un periodo limitado de 15 días y la propuesta que se trae es que pase a estar abierta de forma permanente a lo largo del año. Entendemos que el acceso al deporte y la cultura no es un elemento accesorio, sino un derecho y una herramienta fundamental para la salud física y mental, así como para el desarrollo personal y comunitario de la ciudadanía. Y este bono social permite precisamente que las personas con menos recursos puedan acceder a las instalaciones deportivas de la oferta cultural del municipio. Desde esta perspectiva consideramos que este cambio es positivo, ya que contribuye a fomentar los hábitos saludables e impulsa la participación cultural y sobre todo garantiza que nadie se quede atrás. ¿Qué implica la modificación? Pues que cualquier persona pueda solicitar la ayuda en el momento en que lo necesite, bien porque no haya tenido conocimiento de la convocatoria en su momento, bien porque se le haya pasado el plazo establecido anteriormente, y de esta forma evitamos situaciones de exclusión por cuestiones puramente temporales o de información. Se ha realizado un informe técnico que avala esta propuesta en el que se recoge que mantener la convocatoria de forma permanente facilita el acceso a todas las personas potencialmente beneficiarias, evita. Facilita la exclusión por desconocimiento o por no haber llegado a tiempo al plazo y favorece también la participación más amplia en actividades deportivas y culturales. Todo ello contribuye, según se ha trabajado, según promover hábitos saludables, la inclusión social y el acceso continuo a la cultura. En definitiva, mantener abierto durante todo el año el bono social de deporte y cultura hace el programa más accesible, que tenga más flexibilidad, sea más equitativo y más eficaz, incrementando el impacto social y facilitando que un mayor número de personas puedan beneficiarse de esta ayuda. No es importante subrayar que únicamente sea el aumento del número de personas beneficiarias, sino de garantizar que este recurso llegue en el momento en que la persona lo necesita, ya sea porque la persona no ha estado informada, se ha informado posteriormente, o porque desde el área de bienestar social se le ha informado, o a través de la trabajadora social de base detecta y se valora su idoneidad. Entendemos que el ayuntamiento debe poner y dar respuesta en cualquier momento del año. Por todo ello consideramos que esta modificación mejora el programa y lo adapta mejor a las necesidades reales de la ciudadanía. Lo hemos llevado a comisión y lo traemos aquí también, pues, para pasar a votación. Bai, Patxi. Bueno, bien, referente al tema de los bonos, nosotros desde el PSE hicimos una propuesta dentro de la comisión, nos abstuvimos al voto porque debido a que dentro del informe, y queda muy bonito decir que vamos a llegar a toda la ciudadanía y todo ese tipo de cosas, queda muy bonito decirlo, pero yo creo que cuando se hace un cambio dentro de una ordenanza, yo creo que tiene que haber un poco más de contundencia o aval en el cual ese cambio sea positivo, tanto para la ciudadanía como para nosotros como ayuntamiento a la hora del funcionamiento. Entonces, hago referencia a ello porque, claro, lo comenté el otro día en la Comisión de Hacienda, el cual que iba a repercutir al trabajo nosotros, nuestro interno, ¿me entiendes? O sea, el que durante todo el año esté abierto, la técnica en este caso del área de bienestar social, también lo comenté, dice que ella en ese caso hacía toda la documentación, pero hay ciertos trámites que tienen que pasar por esa oficina y sabiendo los recursos que tenemos, recargar mucho más, pues creo yo que bueno, antes de tener un informe certero habría que haber valorado un poco realmente la necesidad que han mostrado todas las personas de nuestro municipio cuando se hizo la primera vez. O sea, y yo no he visto ningún informe en el cual digan se han quedado 6, 7, 8, 1, 2 personas porque fuera de plazo no ha podido presentar tal. Ese informe yo no lo tengo. O sea, a cambiar una ordenanza por cambiar, no me parece. Entonces, he hecho una propuesta que era simplemente abrir un plazo en dos tramos, el cual sería en el mes de enero y el mes de junio, para que la persona tuviera posibilidad igual, y así favorecer tanto a los abadiñarras y a las personas que se puedan beneficiar de ello, como a nuestro ayuntamiento. Entonces, por lo tanto, nosotros votaremos en abstención, porque vemos que realmente no se ha trabajado como se tenía que trabajar, y nos abstendremos a ello. Bai, Sara. Bai, batzuk esan daben moduan, nahiz eta batzordean nire bozka aldekoa izan, behin gaia hobeto aztertu ondoren, uste dut kasu honetan hobeto landu beharko genukeela gai hau. Orduan gu ere abstenitu dugu. Vale, bueno, bai, agian nik uste dut, osea, interpretazio guzti badaukatela bere zentzuna, esan nahi dut, bi urtean, osea, urtean bitan lautan edo denbora bostean irekita, hori azken finean, guretzako bere aldetik importantea da, batez ere kontuan hartzea, ez da, kasu honetan, ni gure ustez, herritarren aldetik optimoa izango litzateke, pues, une oro edukitzea aukera, ez da? Eta aldi berean, ikusi behar da, a ber, barne mailan, a ber horrek, nolako, bueno, ba, kudeaketa mailan zelako lan kargak edo zelako, disfuntzioak edo izan ahal dituen, izaten baldin baditu. Bueno, hemen, batzord, osea, badago dokumentazioan plenoan, idatziz, ba, bueno, ba, zelan, bueno, teknikariak esaten du, ba, bueno, uste duela asumitu ahal duela, karga hori. Orduan, bueno, ba,. Esan nahi, horretik aurrera ere, bueno, ulertzen ditut irakurketa guztiak, baina, ba, bueno, gure kasuan, ba, guk aldeko bozka eman genuen, orduan, osea, ogasun batzordean diktaminatu zenean, orduan, bueno, mantenduko dugu aldeko bozka hori. Gero igual ebaluatu beharko dugu, esan nahi dut, igual erabiltzen den heinean, ikusiko balitz, ba, sekulako disfuntzioa sortuko lukeela, pues ere bai baloratu beharko litzateke, baina, bueno, apur bat hitz egin da teknikariarekin eta kudeatuta, ba, esan dugu psikobonoekin egin ahal den bezala, hau da, ez egunean erantzun bat, baizik eta multzokatu eta maiztasun batekin apur bat erantzunak ematea, bueno, uste dugu bateragarria izan daitekeela, eta orduan, pues, bueno, pues alde bozkatuko dugu. Yo quería responder. Dentro de lo que se ha trabajado en comisión, o porque no es un cambio a la ligera, ¿no? Ya lo comentamos en comisión, se comentó y lo comentó también la técnica en ese momento cuando hubo la solicitud, que se quedaron personas fuera de plaza. También se ha trabajado en ese sentido con la trabajadora social de base también, que en cualquier momento o necesidad con la persona usuaria o usuario del servicio, si lo puede valorar en ese sentido de que para ella sería mejor bueno, pues tener esta actividad, ¿no? En la cual bueno, pues socialmente le podría beneficiar, pues poder tenerlo abierto y no esperar al año siguiente. Si esta necesidad se detecta por en cualquier mes del año, pues no tener que esperar al año siguiente para poder realizar esa solicitud. Entonces, bueno, desde el punto de vista también desde el área de bienestar social, y como bien sabéis, se va a trabajar también la soledad muresana, uno de los puntos es ofrecer todos aquellos recursos que tengamos desde el ayuntamiento para poder paliar esa situación en cualquier persona, y por eso se plantea el hecho, de igual que los psicobonos, de tenerlo abierto y permanente durante todo el año. Y es eso, el estudio que se ha hecho, y sí que se ha comentado en bienestar social, se han llevado los datos de cuántas personas, no quiero recordar ahora, si eran 4 o 6, se quedaron fuera de plazo, y los se cogió unas, además lo hemos comentado, y si no lo podéis decir, en ese sentido de que la fecha que se le había dicho desde la parte del ayuntamiento pues no la había entendido bien o se le había dado mal la fecha, y todo eso se ha comentado en la comisión, y a partir de ahí el trabajo y el hablar, el informe técnico que también lo comentó, que simplemente es entregar la renta del año anterior y es hacer una valoración, que de cada una de ellas se hará una valoración, y tampoco hay una demanda social como para incrementar las tareas, como así lo dice la técnico, en el día a día. Así es. Bueno, yo simplemente no quiero entrar a debatir, lo único que estoy diciendo es que no tengo ningún dato. O sea, no tengo datos, o sea, yo no tengo números. Es lo único que he dicho. El día que los tenga, pues diré que sí o no. Si tuviera los números, pues sería otra cosa. Y referente a lo que comenta Mikel, te estás contradiciendo a la hora de decir de que luego vamos trabajando. No, una ordenanza no se trabaja así, una ordenanza se trabaja con cierto fundamento. Acabamos de aprobar 2 veces 2 cambios en la ordenanza municipal de viviendas. ¿Por qué? Porque habían unos fundamentos en los cuales hacía que nos llevase a hacer ese cambio. Entonces, yo no creo que tengamos que ir a trompicones cambiando cosas porque sí. Pero bueno, en fin, no quiero entrar más a debatir. Y yo creo que en cierto modo se han cambiado ciertas cosas y yo creo que es eso, simplemente no tengo datos y ya está, sin más. Bai, Gonzalo. Bai, bueno, nik uste dut bono sozialen gaia ez dala gai tekniko bat bakarrik eta ze prozedura eramaten dugun, eta bat eta beste eta abar. Bere garaian, Bizkaiko Ogasun Batzordi eta abar, bono sozialak zertara bideratu eta bat eta beste, nahiko lanketa handia egin behar zan, ze, claro, bono sozialak zerbitzu guztiak ditzake, zertzen eta abar. Eta nik uste dut, bai izan beharko litzakeela importantie, baina bueno, bono sozialari izanen be, holako tresna bat daukagunean, hartzen diren erabaki edo aldaketak apur bat aho batez hartzea. Ze, ez dakit horretarako aukera egongo dan, ez dakit nik, hainbeste aldatzen dan, gai hau gaur erabaki, edo gaur egin erabaki eta hurrengo astietan, pixka sakonago, landu eta abar, ze niri kezka sortzen jatela eta beldurra agertzen da, bono sozialen holako gai bat, izan daitekeela gero, Eztabaidagai, gaurko funtzionamentuko kontuekin lotuta, eta ez dakit zer, edo badakit zer, eta bat eta ez. Eta ni horrek beldurra dio. Bereziki, ez momentu honi igual, baina hemendik hilabete batzutara bai, ze joango gara, holako gauzak eta diferentzia eta markatzen gero eta gehiago hurrengo hilabetetan, eta nik ez dakit, baina aukera ongo bazan apur bat sakonago lantzeko, estimatzen baldin bada beharrezkoa eta bar, ni aldeko izango nintzake, ez dakit bilatu eta hurrengo pleno batean lantzeko, sakonago. Ez dakit zer izan hori. Hain ondo se sabe, eh? Bai, bueno, hemen bai, gai da egia, dala gai bat, bueno, nik uste dut helburua danok dekugula bardina, osea, uste dut ezin dela ukatu talde guztiok daukagula borondatea herritarrei laguntzeko eta bueno, sozialaren figura erabiltzeko, hori da premisa bat danok alde gaudela, orduan, bueno, ba, importantea da ere bai, ahal bada, pues, danon aldekotasuna izatea bozketan, ezta? Claro, zelan, esan nahi dut, zelan determinatzen da, a ber, zein den prozedurik onena? Ba, eta ez dakit zelan kudeatu behar den hemendik aurrera, porque hemen badago, plenoko dokumentazioan, azken finean, dokumentu bat, sinatuta teknikariaren partetik, ez dakitena da, gero hau zelan landu den, ze zehaztasun puntu daukan, baina badago, ez, azkenean, bueno, ba, berak iradokitzen duena, ba hori, ez, ba, mantentzearena, zabalik urte guztian. Ez dakitena igual Edurne komentatzen du igual hobeto, ba ez dakit batzordean aber hau edo zelan jorratu den idatzi hau bera. Ze idatzi hau bera ondo dago, osea, nahiko determinantea da teknikarien partetik, ez dakidana da gero hau zelan, dio, zuen artean, zelan, jorratu duzuen. Ez, esan dut apur bat, gehiago landu eta sakondu ze, claro, momentu honetan egiten duguna da epealdi egin. Egin etorri den egin zan, eta jakin bat zegoen, da hori urte bakoitzeko, abenduaren 1 arte dago irekita. Eta, claro, ez dugu zehaztu adibidez, irailen batien, baldin badago eskarizek, eta irailen 29en be bai, eta urrizen 15en be bai, hau da, edo itxarongo dugu 2 hilabeteko, zera, eskari guztiek batu eta 2 hilabetekoei erantzuteko, edo jaso ahala erantzungo ditugun danetan, edo pixka bat, nik uste dut hori guztia apur bat zehaztu beharko genuela, bai, eta posible da jaso ahala kuendak resolbitzeko, ez, baina hori dana, nik uste dut aldez aurretik, zehazki, bai bada komenigarria, gero, eguneroko kudeaketan, ba, egoten baldin badie, ba, batzuri erantzuten bazakie, eskaera egin, eta, 15 eguneko epe baten, eta beste batzuek 2 hilabete, eta bat eta beste, eta gero horren aitzaki izan behar baldin badau, barruan lanpekatu ibili gara, eta abar, eta abar, eta abar, ba, igual ez da beste batetan. Orduan, nik uste dut, horren mekanismo guztiak eta hori zehaztea ahalik eta gehien importantea, izango zala, ze teknikariena oso ondo, bai, una declaración de intenciones perfectamente, bai, nik egingo dut eta nik konprometitzen naiz. Baina gero etortzen baldin bagara esaten beste gauza batzuk ixten direla, hori egiteko eta gaizki eta abar, abar, eta sartzen bagara eztabaida horretan, nik uste dut hori apur bat ordenatu behar dugula hobeto eta pixka bat sakonago behar ez? Bai, barruko kudeaketari begira, baina baita kanpoko kudeaketari begira ere bai. Ze, oin epea zabaltzen dugu, edo esango dugu. Batek eskatzen da orain, astebete 10 eguneko edo momenturen momenturako erantzun bat bono soziala, edo zelan tramitatuko dugu zerbait guztia. Ulertzen? Horrek danak, nik uste dut, ondo maskain dugu, gero ez aurkituko arazo gehiago eta kanpora gehiago egiteko horretako. Es que Unzalu se ha trabajado eso, es decir, cada solicitud que va a llegar, ya lo comentó la técnico también, si llega alguna en algún mes determinado, porque no creo que haya 25.000 solicitudes, pero bueno, vamos a pensar que sí, se van a contestar mensualmente, es decir, la persona hace la solicitud, se va a valorar, simplemente el requisito es la renta del año anterior y se le va a dar una respuesta, si lo cumple, será admitido y a partir de ese día, pues entra en ello. Edo, sí, pero las bases, ez da definidu horrek gauza guztiek. Basetan definidu bakarrik da aldaketa epearena. Ez da definidu noiz erantzuko dugun, zelan erantzuko den hori guztiek. Nik uste dut, oinarrietan horrek gauza guztiek argitzen joan direla. Eta nik, opinion dut iritzi bat,. Eraman, bai, nik nahi dudana interpretatu ze interbentzio egon diren, eta esaten dutena da, niretzako importantia dela honako gauzek aho batez erabakitzea. Eta ez dut uste, hilabeteko epe baten, hurrengo pleno arte denbora arte, badakit 2 aste egin izan direla, baina denbora arte Gerezkatorre dana sakantziek, hain determinantísimoa danik zerbitzu honetan. Ez dut uste. Bai. Zu ondo. Barkatu. Bai, nik Gonzalok esaten duen moduan ondo guzti esan gehiago. Uste dut, hau, gai hau sakondu behar dela, epiak ondo zehaztu, erantzun maila udaletxearen aldetik zein izango da, eta, bueno, segurtasun juridikoa eman kasu guztietan. Ze gero arazoa sortzen diez, eta, bueno, ba, kritikoa da. Eta gauza hori guzti hori ez dugu landu batzordean. Bueno, ingo gauza, eingo erreferentzio bat azken puntua, eta hori ba, hasieran jorratu puntu haueko horko plenoan, eta laster jarraitzen dugu, bale? Bai. Itxi orduan, gura, bai. Edurnek hartuko hitza, bale? Bueno, tras este parón y analizando un poco la situación, comentar que lo que es en la Comisión de Bienestar Social este tema se ha trabajado, que hay un informe que, como dice en este caso PSOE, plantea, si no estaría de acuerdo y no se hubiera trabajado, en lo que planteó en la Comisión de Bienestar Social fueron dos, que no se había abierto todo el año, sino que él consideraba que podría ser más factible entonces en dos. Si esa es una propuesta del PSOE Abadiño, pues entiendo que se ha trabajado en la comisión. No cambia nada, porque es por concurrencia competitiva, es decir, lo que es, y hemos trabajado, las bases siguen siendo las mismas. El punto 9 es el único que cambiábamos por facilitar a toda la persona, igual que con psicobonos, que pueda obtener este recurso, además tramitado por bien las trabajadoras sociales de base en este caso, o también a través de la propia técnica del ayuntamiento, así como constata y está ahí el informe de la propia técnica que avala que se puede llevar a cabo en adelante, pero bueno, viendo que tanto el PNV, que votó a favor y estuvo a favor y lo vio factible en ese momento el que se podría realizar la abertura de todo, bueno, y el PSOE sigue poniendo ahora discrepancias también, bueno, pues no me importa seguirlo trabajando en la próxima comisión y ver qué datos son los que se necesitan por escrito, porque yo, escrito en el acta, ya lo miraremos, se han tratado los datos de cuántas personas se quedaron fuera y cuántas luego pues, técnicamente se valoró que podrían entrar, porque había el plazo del domingo 25, 26, me acuerdo de los días, y habían quedado fuera, pero bueno, a mí, si esto va a traer pues un malestar general y no llegamos a un entente o a un voto positivo por parte de todos, no me importa trasladarlo al pleno siguiente y trabajarlo en otra comisión. No tengo ninguna discrepancia que pueda hacerlo de ese modo, ¿no? Entonces, bueno, pues entiendo que si así se plantea, por mi parte no hay ningún problema. Vale, bueno, ba, eskerrik asko Edurne, esandakoa, badaude hainbat dokumentu apur bat, bueno, ba, nahasketa bat egin denaren adierazi direnak, baina hala ere, esan dugun moduan, pues, ulertzen dugu dala gai bat, danok, helburu orokorrarekin bat egiten duguna eta, ba, kasu honetan ere bai, ba, uste dugu danok gaudela ados ere bai, ba, formulazio berriak eskaintzeko, pues, azken finean, zerbitzua ahalik eta eraginkorrena izateko, orduan, bueno, ba, uste dut egokia dela komentatu duzuna, ba, bueno, ba, saiatzea akordio hori danon artekoa izatea, eta orduan, bueno, ba, egingo duguna da, gai honetik kendu gaurko pleno honetan, eta, ba, hurrengo plenoko gai horrenera, eraman, orduan, bueno, pues, horrela jorratuko dugu gai hau. Bueno, orduan pasatuko gara 11. puntura, gizarte ongizate saileko prezio publiko berrien proposamena. Kasu honetan, bueno, ba, Edurnek ere bai emango ditu, azalpenak. Azkenean, bueno, ba, ongizateko batzordetik, jorratu den gai bat dela, eta bera dago batzordeburua. Ba, En este punto se presenta para su aprobación la propuesta de los precios públicos del área de bienestar social correspondiente a las actividades que organizamos desde el área. Se tratan, como sabéis, de actividades dirigidas a las personas mayores del municipio, incluyen los talleres y los cursos de gimnasia de mantenimiento, talleres como el de baile o el taller de canto y otras iniciativas de envejecimiento activo, así como algunas comidas organizadas por el ayuntamiento. El objetivo de esta actividad es fomentar el envejecimiento activo, la participación social y la mejora del bienestar físico y emocional y comunitario de las personas participantes. Entonces, lo que se trae hoy es a ordenar y regular los precios públicos aplicables en estos talleres que vienen desarrollándose desde hace años, ¿no? Sobre todo el de la gimnasia mayores de 55. Y bueno, esta propuesta viene acompañada por correspondiente informe técnico del área que también ha justificado la fijación de estos precios públicos. En dicho informe se recoge que esas actividades tienen un coste y que el ayuntamiento asumirá otra parte también por razones de interés social. También se detalla que se trata de actividades orientadas al envejecimiento, como he dicho, activo, la participación y el bienestar de las personas mayores y, por tanto, lo que se trae aquí es una decisión tomada ya en la Comisión del Área de Bienestar Social para traer aquí a este pleno los precios públicos y la justificación correspondiente. Bai, Patxo. Vale, sí, referente a este tema, el PSD se va a posicionar en contra, debido a que no con el fin de el tema regular, el tema de los precios, el tema de gestionar este tema, vemos positivo el regular el tema de comidas y eso, y de hecho, tanto en la Comisión de Bienestar Social como en la Comisión de Hacienda, comenté de trabajar la forma progresiva. Claro, en este caso Unzalu me dio un argumento y la verdad nosotros desde nuestro partido lo vimos que tenía en este caso un buen objetivo. ¿Por qué motivo? Primero, porque yo pedía de una forma progresiva que se aplicara en estos precios, pero claro, como bien sabemos, el ayuntamiento no está subvencionando el 100%, o sea, no se está cobrando el 100% realmente del precio a la persona. Entonces, claro, se está cobrando un mínimo, entonces eso lo vimos positivo y entonces en ese aspecto hemos aceptado desde nuestro grupo que no valdría la pena utilizarlo de forma progresiva. Pero sí, ¿por qué es nuestro voto en contra? Porque cuando yo fui concejal de deportes en la anterior legislatura, saqué una serie de cursos en los cuales intenté sacarlos al año siguiente y en este caso desde el área de secretaría, a través de jurídicamente, me dijeron que no se podía volver a sacar. Era un curso que costaba alrededor de 2.200 euros al año. Entonces me dijeron que no se podía volver a sacar porque era repetitivo, ¿no? O sea, era la misma y era como dar un contrato a dedo. Entonces, claro, en noviembre del año pasado, del 2025, tengo el acta aquí, en la cual, en ruegos y preguntas, referente a este tema, sobre bienestar social en relación a los cursos y talleres de personas mayores, comenta que, en este caso, mi persona, comenta que el año anterior se habló de ciertos talleres, o sea, ya estamos hablando del 2024, y que él comentó que si se iban a hacer año tras año, habría que licitarlos. Por tanto, este año se ha incrementado el importe de dicha partida y quiero saber si se pretende seguir con los mismos cursos, porque puede que haya impedimentos a la hora de contratación de dichos cursos. La respuesta en este caso de Edurne, sabemos que no es literal, lo que pone en el acta. Edurne comenta que se repetirán los de baile y los de canto, y que trabajarán en ello en comisión. Estamos hablando del 2025, ya lo había dicho en el 2024. En el 2025, si vais al pleno, en el minuto de 1 hora y 24, Edurne hace la contestación y dice que esté tranquilo, que lo vamos a trabajar para que salga licitación. Esto está recogido dentro del pleno. Afortunadamente los plenos están grabados y es la... Está textual. Lo dice Edurne, lo voy a poner un poquillo porque a lo mejor no lo coges. Pero bueno, en el minuto de 1:24 lo dice claramente ella que se va a trabajar. Llevamos 2 años consecutivos yo solicitando lo mismo y no se ha trabajado nada. O sea, seguimos en la misma tónica contratando. Cuando la ley de contratos del sector público recoge que no se puede hacer de la misma forma reiterativa los cursos. Y en este caso lo estamos haciendo reiterativa. Claro, en este caso Unzalu comentó en el área de Hacienda que lo que íbamos a aprobar aquí era eso, esto y que tendríamos que trabajar en el área. Pero claro, yo viendo esta incongruencia, nosotros desde el PSE vamos a votar en contra porque no vemos, y de hecho solicité dentro de la Comisión de Bienestar de Hacienda, he solicitado un informe, y lo solicito aquí en el Pleno, un informe jurídico en el que me digan que esos cursos se está haciendo bien el proceso de adjudicación. ¿Por qué? Porque son cursos repetitivos. La ley de contratos del sector público lo que indica es que una vez sean reiterativos hay que sacar a concurso público. Tú no puedes volver a repetir. Contratos menores de 15.000, contratos menores de 3.000 o del valor que sea. ¿Por qué? ¿Por qué no se pueden volver a repetir? Porque ya estamos en preaviso de que el año siguiente se va a sacar. Si no hubiese ese preaviso o fuese de otra intención, pues se podría. Entonces, por eso desde aquí vamos a votar en contra de ello. Y más que nada me preocupa es porque dentro de un año puede llegar a haber una parálisis de esos cursos. ¿Y quiénes van a ser los perjudicados en este caso? Primero el ayuntamiento, porque creo que estamos presuntamente actuando no mal, pero sí estamos incumpliendo lo que es la ley del sector, la ley de contrato del sector público. Y segundo, que van a salir perjudicados los abadiñarras. ¿Por qué? Porque hay una paralización. Ya sucedió cuando en este caso EH Bildu era oposición y estando José Luis Navarro, que de hecho en este pleno se recoge también eso, en el pleno, justo en esa hora y 19, 20 por ahí, se recoge eso cuando yo le digo a José Luis, cuando tú eras alcalde, también se tuvieron que paralizar los cursos porque era de forma reiterativa, tanto de los de cultura, de fotografía, tal, y tuvimos que hacer eso. Entonces, por lo tanto, nuestro voto va a ser en contra porque creemos que no se ha trabajado. ¿Qué sucede? Referente a lo que dice Edurne, que se trabaja en las áreas y eso, en el área de bienestar social, no lo quería decir, pero cuando digo yo estas cosas, la técnica dice que está desbordada de trabajo. Entonces no sé por qué en la anterior decimos que es algo fácil y la misma técnica lo ha dicho. Dice, jo, es que claro, ahora hacer esto tiene esto. ¿Por qué? Porque tú misma lo has reclamado aquí y lo has dicho, que lleva 3 áreas y le recargamos más trabajo. Entonces, ¿en qué quedamos? Son incongruencias a lo que está diciendo, que se trabaja, que es fácil, que se puede hacer y no se puede hacer. O sea, hay contradicciones en las cuales yo no entiendo. ¿Por qué? Pues porque estoy en todas las comisiones y veo que en unas se trabaja, en otras no. O sea, la misma compañera Eider en este caso le ayuda en cierta medida para poder sacar cosas que ella quiere hacer. O sea, eso es así, como concejala, pues hace su labor y ya está. Yo no quiero decirle que no haga su labor, pero por eso cuando salimos en televisión y decimos que estamos al 100%, también hay que echarle una manito a la técnica. Entonces, por eso te digo que si realmente queremos que funcione esto y las cosas se hagan bien, pues habrá que trabajar. Llevo con pruebas, acta de noviembre del 2025, 2024, ahora 2026, y seguimos con la misma tónica. Y ahora me dirás, bueno, ya lo trabajaremos en comisión. Pues bueno, cuando acabe la legislatura a ver si llega el momento. Entonces, por lo tanto, votaremos en contra. Bai, Sara. Bueno, batzordean esan dagoen bezala, nik uste prezio hauen progresibitatea ez dela aplikatzen, eta baita ez da zehazten zergatik diren prezio horiek edo beste batzuk. Norbaitek aukeraketa hori egin dau eta ez dakit oso ondo arrazoia zein dan. Eta bestalde, bueno, batzuk azaldu daben guztiarekin, gu abstenitu behar gara. Nahiz eta Ogasunean Iñakik aldeko bozka bota. Bai. Eta nahi duzu zuk erantzutea edo nik erantzungo dut? Bai, batzorde diktamen bat dator eta printzipioz batzuek da, hau da, kurtsoen kontratazioa eta bat beste, hemen ez dugu erabakitzen hori, hemen erabakitzen dugu da kurtsoen prezioak eta bazkarien prezioak eta abar. Progresibitatearena. Progresibitatea berez, prezio ikusten baldin badugu, dena dakigu kosta erreala aurreko baino gehiago dela, orduan progresibitatea aplikatu da. Zergatik prezio horrek edo ez? Gutxi gora behera, normalien prezio estandarrak hor egiten direlako manejatzen ari garenak, apur bat, egunerokontasunean. Orduan, ez dago suposatzen ez kriston bajada bat, ez kriston gorakada bat ere prezio horiek mantentzen duzunekin. Eta orduan, horregatik planteatzen dire prezio horiek. Berez, horrek eta berez edukin dugula arazo bat, ez dugu prezio horiek ipintzen eta bat eta beste, eta referentzia bat egiteko eta gauza batzuk ere bat egiteko ere bai, ez? Jakiteko, zer zein kobratzen direla. Bai, por alusiones, bueno, se ha trabajado los precios, como comentó la técnica, que en este caso no la técnica, dijo que manteníamos los mismos precios que se habían cobrado en años anteriores, exceptuando el de las comidas, que se había subido a 12 euros, porque el resto viene de legislaturas anteriores. Pero bueno, yo en relación a la crítica que hacía el PSE sobre la contratación de los cursos de bienestar social, creo que es importante situar el debate, ¿no? Porque esta legislatura, este ayuntamiento ha llevado a cabo importantes procesos de ordenación y licitación de contratación municipal. Se han regularizado y licitado muchos servicios que desde legislaturas pasadas no se habían actualizado ni licitado, como el suministro de energía, el servicio jurídico, el bar de jubilados de Cedarietas, las infraestructuras de cultura, los udalekus, el refuerzo de euskera, etcétera. En total hablamos de 1.345.000 euros en contratos licitados, lo que refleja claramente la magnitud del trabajo realizado en materia de contratación. El criterio seguido ha sido priorizar los contratos de mayor impacto económico, organizativo y jurídico e ir avanzando de forma progresiva en la regularización del conjunto de los servicios municipales. Esta administración también tiene sus tiempos y sus procedimientos y sus recursos, y no es posible abordar todo. En este marco nos referimos a que los talleres de bienestar social, como el taller del canto o el taller de baile al que hacéis referencia para personas mayores de 55 años, que son actividades consolidadas ahora, una vez que ya han transcurrido los años vemos que tienen buena aceptación y cuentan con los correspondientes informes técnicos y propuestas favorables desde el área. El taller de canto, como se ha comentado también, valorando su evolución hacia un modelo más estable, la posibilidad de transformarlo en un proyecto asociativo con un coro municipal de Abadiño que tenga continuidad. Eso que será en este proceso de este tiempo. Y en cuanto al taller de baile, que es un contrato muy mayor de 3.000 euros, o sea, 4.754 euros ya tramitado para el ejercicio 2026 y con su correspondiente informe jurídico y posterior se trabajará su licitación para el 2027, porque tiene un informe jurídico que va desde el 2000, todo el año 2026. Por lo tanto, no estamos ante una falta de planificación y de control, sino de un proceso ordenado de actualización de la contratación. Y dicho esto, sí quiero hacer una reflexión. Me resulta llamativo que el debate se centre de forma recurrente en contratos de pequeña cuantía, mientras que el trabajo global de licitación y regularización se está realizando y no tiene la misma atención. Y también es significativo que este nivel de exigencia se dirija de forma reiterada al área de bienestar social y en particular a los cursos dirigidos a las personas mayores. No lo digo como reproche, sino como una constatación. En cualquier caso, es un dato que conviene poner sobre la mesa teniendo en cuenta el conjunto de las áreas y todos los cursos y las actuaciones que está llevando a cabo desde el ayuntamiento. En cualquier caso, diremos que seguiremos trabajando en la misma línea, regularizando los contratos que durante años no habían sido licitados y reforzando ahora su seguridad jurídica y la transparencia en esta gestión. Decir también que los contratos referidos a los de menos de 3.000 euros, como bien dijo, y si no que se pronuncie también, tenemos con nosotros al secretario, es el aval de que esos contratos que no suponen llegar a 15.000 euros se pueden renovar cada 5 años, porque no llega a superar los 3.000 euros como ha sido el del canto. Pero bueno, esta es la respuesta que le doy. al PSOE Abadiño. Bueno, yo lo único que pedí un informe jurídico, espero que en las próximas semanas me remita referente. No, yo estoy hablando de la forma en la que se están contratando estos cursos. Simplemente quiero un informe jurídico de ello. Sin más. Lo que acabas de decir me parece, no sé, porque yo pregunté a mi partido y no sé si jurídicamente, pero prefiero que me lo pasen por escrito. No, prefiero que me lo pasen por escrito. Ahora referente a lo que hablas y haces referencia a muchas de las cosas, has hablado del hogar de los jubilados. ¿Tú recuerdas del bar de los jubilados, eso? ¿Tú recuerdas quién fue en comisión que denunció la irregularidad? No era yo. Creo que fue el PS de Abadiño. Si no lo hago yo, no se regulariza. Bueno, ¿Ves? Entonces, ¿por qué presumes de algo cuando yo estoy intentando de que se regularice? Y si hablamos de esos año tras año, tras año, tras año, te recuerdo, yo he estado en una legislatura pasada en un equipo de gobierno, se hizo el mismo trabajo, se comenzó a trabajar con muchas de las cosas que no está la persona aquí, pero en todo caso, no me gusta hablar con esta, pero en el siguiente pleno lo sacaré. El tema laboral, el tema de aquí del ayuntamiento, que se comenzó a trabajar y que vosotros habéis continuado. ¿Por qué? Porque había muchas irregularidades. Presuntamente había muchas irregularidades dentro del sistema de la RTP, lo cual estamos trabajando, y de hecho ahora hay un punto en el cual vamos a regularizar un poquito más. Entonces, claro, no presumas de algo cuando un equipo anterior y vosotros mismos, porque yo aquí he enaltecido muchas veces la labor de Nayara, de Gonzalo, de Mónica, la tuya misma, y que me digas ahora que estoy como atacando, me parece que es una forma, ¿cómo te digo?, políticamente hablando, de campaña electoral total, de campaña electoral total. Porque yo lo único que hago aquí, y lo he demostrado año tras año con mi trabajo, y que muchas veces, tanto vosotros me lo habéis reconocido aquí en el pleno, me lo habéis reconocido como yo he reconocido el trabajo vuestro, lo hago por el bien de mi municipio, no lo hago por mí, lo hago por el bien de mi municipio, de que las cosas se intenten mejorar. Pero si tú no lo quieres ver así, tú, el problema que tienes, Edurne, y te lo digo desde el respeto, es que crees que cuando uno hace una propuesta te está atacando, y no, estamos intentando es trabajar en conjunto. El día que trabajemos en conjunto, sabemos que esta es un equipo de gobierno, y eso es una realidad, esa es la democracia, pero si hay una serie de propuestas, por eso te resalto lo de los bares de los jubilados. ¿Quién fue el que trajo en la comisión la denuncia referente a ello? Entonces te lo recuerdo para que antes de presumir y hablar mucho del 100%, del 200%, eso hay que demostrarlo. Y no quiero entrar en mayores. Yo no voy a discutir ni voy a debatir, no estoy presumiendo de nada, estoy contando los hechos como han sido durante toda esta legislatura, el trabajo que se ha realizado, y no es presumir, es poner encima de la mesa el trabajo que se está realizando y poniendo en valor también que nosotros también estamos trabajando por el bienestar de Abadiño y de la ciudadanía, lógicamente. Vale. Bueno, hemen komunikatu dira, ea, debate bat zentratzeko, edo gai bat puntuaren irizpena zentratzeko, gaur puntu honetan bozkatzera ekartzen duguna da, prezio publikoak onartzea, udaletxe honetan gaur egun arte, jarduera horrek kobratu izan dira, baina, bueno, ba, ez dago prezio publiko bat jarduera horrek kobratzea ekartzen zuena, hortaz, uste dugu urrats garrantzitsua dela udalaren jardueran, bueno, ba, gauzak behar den moduan ipintzeko ariketa horretan beste aurrera pauso positiboa dela, eta beharrezkoa, orduan nik uste dut horrekin geratu behar garela, hortaz, pues, bueno, ekartzen dugu proposamena bozkatzeko eta ba, bozkatuko dugu. Orduan, aldeko bozkak, abstentzioak. En contra. Kontra, barkatu, kontra, bai, me lío con la abstención. Vale, barkatu. Orduan, pasatuko gara hamabigarren puntura, bueno, ba, udaletxeko RPTA eguneratzeko proposamena daukagu puntu honetan. Izan ere, bueno, ba, azken finean, ba, beharrezkoa izaten da, ba, urtean behin edo bi urtean behin gutxienez, pues, bueno, ez, udalak daukan lanpostuen zerrenda eguneratuta izatea. Kasu honetan, baditugu hor aspektu batzuk, bueno, eguneratzeko behar izan zeukatenak, batetik lanpostu batzuetan ez da adierazten, ba, bidaltzeko baimena behar dela, eta gaur egun lanpostu horiek bidatu behar dute, eta lanpostu horiek betetzen dutenek badaukate baimena. Euskarari dagokionez, bueno, ba, orain, orain bertan ari irten albiste bat, albistegietan, bueno, aipatuz nola, ba, euskararen, bueno, ba, maila edo, antolatu beharrean, ba, orain arte esaten zena, ez, PL2 edo PL3 dana delako hori, edo B1, B2, B3, ba, orain, egon ahal da be bai, asimetrikoki baloratuta, ez, igual ahozkoa eta entzunezkoa parte batetik eta, idatzizkoa eta irakurritako kompetentzia hori beste batetik, segun eta zein den lanpostua eskatu ahal da, gauza batean maila bat eta bestean beste bat. Bale, bueno, egin duguna kasu hauetan da bakarrik, idazteko formulazioa eguneratu, momentuz ez dugu egin eztabaida, a ber, profil asimetrikoak eskatuko ditugun edo ez, bakarrik egin duguna da, pues, pasatu edo eguneratu gaur egun, irizpideak markatzen duten horretara. Orduan, pues, bueno, ba, B2, B2 edo bitan errepikatuko da, baina, bueno, ba, etorkizunean helburua formalizazio da, eta gero, ba, postu batzuk bakante zeudenak, ba, orain ez daude bakante, eta apur bat egiten dena da, ba, hori, garbia pasatu. Eta kompetentzia plenoa daukanez, pues, plenoa etortzen da, onartzen da. Lehengo egunean, batzordean, aho batez, onartu genuen, orduan, bueno, pues, hona ekartzen dugu. Vale, como bien te digo, esto es un trabajo que se ha hecho dentro de la comisión y, como bien lo he resaltado, es un trabajo que venimos haciendo entre todos y todas los que estamos dentro de esta comisión y vamos a votar a favor de ello, puesto que hay que ir regularizando esas irregularidades que venimos arrastrando desde mucho tiempo atrás. Entonces, por lo tanto, lo vemos positivo y votaremos a favor de ello. Bai, nire bozkera aldekoa izango da. Bai, bozkatu. Bai, bueno, pues bozkatuko orduan, aldeko bozkak. Pasatuko gara hamahirugarren puntura, 5 lanpostu berri sortu barne promozioetarako. Bueno, azken finean, hau ere bai lotu ditugu plantillaren, bueno, esan dugun, egoeraren eguneraketarekin. Izan ere, ba, gaur egun, badaude, kasu honetan, administrari laguntzaile postua betetzen ari diren, hainbat langile, benetan, errealitatean, ba, administrariaren handikan, funtzioak betetzen dituztenak, eta gaur egun gainera, hori horrela izanik eta, ba, bueno, ba, organigraman beraien arduradunak egindako txostenak, hala adierazita, pues, daukate onartuta, administrari lana egiten ari dira, eta horregatik plus bat daukate langile horiek, ezta? Orduan, berdina gertatzen da, Fontanediako Iturbideren, lanpostuan, kasu honetan, bueno, ba, ofizial, lanak egiten ditu eta peoi bezala dago, B S R P T-an, eta plus bat, jasotzen du. Orduan, bueno, ba, ariketa honen, bidez egin nahi dena da, ba, egoera guzti horiek eguneratu eta, ba, benetan egiten duten, kategoria horretan, jarri. Horretarako prozedura, ebatzi duguna izan da, ba, barne promozio bidez egitea, hau landuta dago, ba, langileen ordezkariekin eta batzordean ere bai, eta danok aho batez, onartzen dugu. Orduan, bueno, ba, prozedura izango litzateke hau onartzea, gero prozesuak egitea eta behin, lanpostu horiek, beteta daudenean, pues, amortizatzea esan digun, aurretik, zeudenak. Izan ere, bueno, prozedura honen bidez, barne promozioaren prozeduraren bidez, ez da, negoziazio tasarik kontsumitzen, orduan, bueno, pues, horrela egitea pentsatzen dugu. Bueno, como bien comenta Mikel, es un trabajo que se ha hecho a nivel técnico, a nivel jurídico y por lo tanto el PSD de Abadiño votará a favor, porque todo lo que venga bien para, en este caso, para el ayuntamiento y tanto para los trabajadores, regularizar de una forma, armónica para todos y que esté bien reflejado dentro de la RPT, y dentro de esa promoción interna, aprovechando, que no vamos a consumir tasa de reposición, que para nosotros como ayuntamiento a día de hoy es muy importante, pues votaremos a favor de ello. Bai, batzordean esan bezala aldeko bozka izango da gure alde. Por nuestra parte también, por favor. Vale, bueno, bozkatuko dugu orduan, aldeko bozkak. Vale, pasatuko gara 14. puntura, kasu honetan mozio bat daukagu, foruen abolizioaren 150. Urtehurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urtehurrena direla eta, kasu honetan ba, EAJ PNV eta EH Bildu taldeek adostuta ekarri dugu mozio hau, orduan, bueno, ba, bi taldeek irakurriko dute, bozeramaileen bidez, ba, testuaren zati batzu, bale? Hasiko naiz, bale? Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta zioen azalpena. 2026. urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, beste zenbait mugarriren artean, hala nola Eusko Jaurlaritza eratu zela 90 urte betetzen dira, aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21eko foruen abolizioaren 150. urteurrena, eta bestetik, 1976an Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21eko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen. Bigarren Karlistadaren amaieraren testuinguruan. Nafarroa Garaiaren kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1841eko lege hitzartuaren bidez, lehen Karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789 1790 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoako euskal lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek, bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunarekin, Euskal Herriko lurraldeek mendeetan garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren, eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta trantsizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimendu hark foruen abolizioaren mendeurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 1976ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da, eta gaur egun ere udal erakundeek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran izan ziren alkateek eta zinegotziek aitortu zuten ez zitzaiela samurra gertatu herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematean beren gain hartu zuten erantzukizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungiezinak eta ukaezinak direla. Auziaren benetako funtsa ez bait zegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratzean baizik, foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak eta euskal nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzea alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere, desafio berriei ekin beharrez aurkitzen gara, eta argi aldarrikatu nahi dugu etorkizuneko gizarte erronkei erantzun gaikor bat eman ahal izateko Euskal Herritarren ahotsak bere lekua behar duela, hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da une hau hartu behar ditugun erabakietan hausnartzeko. Erantzunkidetasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzeko ordua, garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subirotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiei guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar du. Horregatik guztiagatik, Abadiñoko Udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Abadiñoko Udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoako euskal lurraldeetan eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela, 1749 eta 1790 artean. Horrez gain, aitortzen du 1841an Nafarroa Garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek euskal lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zutela. Era berean, aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi, ezta herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deuseztatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasun eta nazio izaera duen herria dela, historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu. Bi estatutan kokatuta eta gaur egun hiru eremu juridiko-politiko ezberdinetan antolatuta dauden zazpi lurraldeetan daudela bere leku geografikoa eta euskal nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea, gaur egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan, eta konpromisoa hartzen du etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. Seigarrena, udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19ean Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuarekin alkateen mugimendua gogoratzeko, 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Eta listo. Bai, eskerrik asko, eta Mikel, Natxo. Vale, bueno, nosotros desde el Partido Socialista no vamos a apoyar la moción, pero sí quiero destacar que desde el Grupo Socialista de Abadiño queremos comenzar señalando que compartimos la importancia de recordar nuestra historia y reconocer el valor de los fueros y las instituciones de autogobierno que han tenido, que han estado dentro de la construcción de nuestro país. Presentaré simplemente un argumento para que se en el acta y no voy a decir nada más. Bueno, pues Vale, considero positivo, ¿no?, que el Ayuntamiento pueda recordar la memoria histórica y el papel que han desempeñado los municipios en la construcción institucional de nuestro entorno. En este sentido, comparto el valor de la memoria histórica y su reconocimiento siempre desde la lectura plural y no excluyente. Ahora bien, entiendo que esta moción no se limita al ámbito histórico, sino que también incorpora interpretaciones y valoraciones de carácter político que exceden al marco estrictamente municipal y que no son compartidas de forma unánime. Como representante independiente, considero que las instituciones locales deben centrarse en aquello que nos une, actuando con prudencia cuando los debates entran en marcos políticos más amplios. Por ello, mi posición será la abstención, desde el respeto a la memoria histórica y desde la prudencia institucional que considero necesaria en este tipo de cuestiones. Bale, ba, eskerrik asko. Orduan bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak. Abstentzioak. Aurkako bozkak. Bale. Bale, ba, bueno, orduan pasatuko gara 15. puntura, dekretuen puntura. Ez dakit daukazu zerbait esateko. Yo no tengo ahora de decreto. Bai, guk ere badauzkagu bi faktura die, bata dio Dual Ibérica SAU, 2.228 euros, RC para administradores y altos directivos. Hori da ipintzen dauna faktura. Dekretua 544. dekretuan dau, eta hori da ipintzen dauna Dual Ibérica SAU. 2000, dekretua 544. Hor dauz, faktura asko dauz, pilo bat dauz, eta bueno, ba, aurreneko plenoan, ohiko bilkuran, ba, azaltzen parte eta hauxe. Kontzeptua di RC para administradores y altos directivos. 2408. Eta gero bai beste faktura bat, Mikel, informatika. Erantzuna. Bueno, Hori da, badaukazu, bai. Hori da, osea, esango dizut Micro. Micro. Esango dizut 99% da. Hori da kontuan izan da zein den enpresa, da pertsonalaren asegurua. Hau da, hemen zuek baduzue seguru bat, eta guk badugu beste bat langile moduan. Orduan hori da zuen asegurua, da zinegotzien asegurua. Zuek, ezbeharren bat, espero dugu ezetz, inoiz ez erabiltzea hori, baina egongo balitz ezbeharren bat, daukazue seguru bat hemen egiten duzuen lanagatik, eta guk daukagu beste aseguru bat. Adibidez, ba, gure lankide batek pairatu duen, ba, gaixotasun bat dela eta, ba, seguru horri esker, berak eta bere familiak jaso ahal izango du diru bat, bueno, hori beti da guztiok daukagun eskubidea, gainera gure lanagatik eta, bueno, ba, babes soziala. Bueno, hori da. Gabiltza hori lantzen, seguruen kontua, baina hori da. Sí, hori está. Dana lau, ohiko bilkuran idatziz konfirmatu ezkero horrela, ba, Esango dago ehuneko Guk egingo bat Bai, eta gero beste faktura bat, bederatzi, dekretua 504 eta fakturak dio, Alconada autobusa, 1518 euro, Zelaietako gaztegune por el traslado de viajeros de San Martín a Zelaieta. 3 de abril y 4 de abril. Alconada autobusak, 1518 euro, Zelaietako gaztegune, han guk uste dugu, hau topagune izango dala. Gaztegune barik topagune izango dala, por el traslado de viajeros desde Markina a Zelaieta, 3 de abril y 4 de abril. Claro, guk ikusi dugu hau, eta claro, kontutan eduki behar dugu, gazte topagunea Ernaik antolatu duela, Ernai dala Sorturen gazteen, antolakuntzako, bai, ba, elkarte bat edo. Eta, claro, gauza berdina pasako zan, adibidez, EGI eguna antolatu bazan, edo beste alderdi sozialistako gazteek antolatu bagien Abadiñon, halako ekitaldi pribatu bat, politiko bat, gauza berdina pasako zan. Ez dakit, hemen egin zenuen kontsulta bat, nola gure artean autobusa ipini bai ez, guk gure jarrera, garbi esan genuen, eta orduan, ba, harritu gara, ez da, ba, pilo bat ikusi dugunien udalak, topagunerako autobusa ipini dauela, eta ipini eta ordaindu 1518 euro. Ez dakit, nik uste dut azalpen bat, merezi dugula. Bai. Bueno, azalpena eman zan aurreko plenoan ere bai, baina errepikatzen da. Bueno, Abadiñoko udaletik egin genuen irakurketa izan zan, Abadiñon egongo zela, jarduera bat, zeinetan horrek suposatuko zuen, jende asko etortzea gure herrira, eta orduan, ba, garraioaren behar izana. Ikusten genuen, horrek ekarri zuela, bakoitzak garraio pribatu bat etorrita, herriarentzako, ba, negatiboak, izan ahal ziren edo, ba, segurtasunarekin lotutako, gabeziak igual sortu ahalko zirela, ba, gertatzen den bezala, San Blasetan adibidez, edo beste era bateko jokoetan bezala. Beste herrietan, adibidez, ura bere bidean, Donosti baten, udalak jartzen ditu autobus gehigarriak eta abar, pues azkenean ikusten duenean badagoela ekitaldi bat, berdina publikoa izan edo pribatua izan, zeinetan herriko mugikortasunean izango duela ondorio bat, pues orduan udalek erabakitzen dutena da, bueno, ba, egoera hori ahalik eta onenen bideratzeko eta segurtasuna bermatzeko, pues horrelako zerbitzu gehigarriak jartzen ditu. Kasu hartan gainera, berez dekretuz hartu ahal den erabaki bat da, baina bueno, badaezpada ere, daukagun gobernazioko taldean, komentatu genuen, a ber nola ikusten zuten, eta irakurketa horrekin bat egiten zuten, kasu horretan, ba, PSek eta Abadiñoko Independente Berriek, irakurketa orokor horrekin bat egin zuten. Orduan, bueno, pues hori izan zen apur bat egin zen irakurketa, eta hori da, hori izan zen gauzatu zena, besterik gabe, hori azalpena. Guk kontutan eduki ekitaldi pribau eta politikoa dela, autobusa ipintzie, ipini ahal da, baina eurek jarri ahal da, ez da? Diot nik, galdera bat egingo dut. Beste alderdi ko gaztiek holako ekitaldi bat antolatu ezkero ere udalak autobusak ipiniko dauz? Ba, bai, udalak azkenean, udalak, ez nik uste dut ez. Dana da, Hori da, zuk ezin duzu egin galdera bat egin eta zuk erantzun nahi nire parte, Bai, seguro, seguro, bai. Guk eskatuko dugu da, txostentxo bat, txosten bat, a ber, juridikoki, a ber hori egin ahal dan edo ez. Kontutan eduki, lehen esan dudana, ekitaldi pribaue eta politikue dala. Eta herrixek danon artien diru publikoz ordaintzen dau 1.518 euroko garraio zerbitzu bat. Hori antolatu dauenak, ordaindu beharko dau, ez da erantzukizun guztiz. Ze hor, hainbat diru egon zen, hainbat diru ordaindu zan ekintza horretan parte hartzeko. Aurrekoen be esan genuen, frontoietara edonor ezin zala joan, eh? Bertako gazte topagunakuek sartzen ziren, eta gainontzeko beste bat egon ezkero, esaten zuen, zuk ez daukazu esku muturrekua, zuk kanpora. Jente asko joango da, kontzertu egongo ziren, bai, danak pribauek kontzertuek eurek ez da, antolatu, eta ordainduko zien. Claro, normala, pribau izen ezkero, eta gainera politikoek, ez, baina autobusek diru publikoz. Guk ez dugu ulertzen. Guk ez dugu ulertzen. Eta lehen egin dudan galdera da, uste dugulako beste alderdi batzuetako gaztiek halako zerbait antolatu ezkero, zerbait asmatuko zala ez ordaintzeko. Hori, bueno, ze konturatu, behar nahi, lehen esan dut, Sortuko gaztiek bezala, zein alderdikoek, eta nik hor, batzuntako izan ezkero, beste batzuntako ere izango da. Eta, bueno, ba, azalpena eskatzen dugu, eta hurrengo ohiko bilkuran, ba, bueno, azalpen bat, espero dugu. Vale, bueno, azalpena modu labur, errepikatuko dut. Kontsulta brebe bat egin dut. DB eta Life, autobuses de Bilbobus. Ba, kriston refuerzo pilo bat Bilbobusek ipini dauzenak. Zergatik ipintzen dauz DB eta Life zera publikoa? Ez, ez da. Ba, Bilboko udalak egingo duelako azterketa bat, ikusten dau zelan saturutan dan herria, eta zelan saturatan dan herriko mugikortasuna, eta orduan ikusten dau herriarentzako hobe beharra ez, hobeto dala, ba, zerbitzu gehigarri batzuk jartzea logikoa dan moduan, eta horrela hainbat eta hainbat ekitaldi publikoak izan edo pribatuak izan. Eta, ba, egoten danean beste nolabaiteko holako ekitaldiren bat, ba, gaineko dela baloratu beharko dau mugikortasunan zelako eragina daukan, eta hori ikusten badau eragina eukingo dauela, ba, bere bitartekoak jarri beharko dauz, segurtasuna bermatzeko, berdin da nork antolatzen duen, hori da nire erantzuna. Adibidez, BBK Live kontzertuak, diru publikoz ordaindutako, kontzertuak dira, ez? BBK. BBK festival pribatua da. Bai. Eta zenbat diru publiko sartzen da? Danon diru publikoa, bizkaitarra danon diru Gauza da, ze diru laguntza jasotzen dauzen erakunde bakoitza, hemen zer beste gauza sartu bat da. da? Gazte topagunean, hori ekitaldi pribatu bat da. Eta gainera, politikoa. Politikoa, eta bueno, ez dago, Eman dut azalpena. ez konparau, ez BBK Lifeaz,. Ez, beste jaialdi batzuekin hor egiten dizenak, diru publikoz hornituko dituzten. Bueno, ba, hori da. Bai, bueno, nik uste dut azalpena nahiko argia direla, orokortasun batean gainera, ba, horrelako obrak ematen direnean, Abainoko udalak arduraz jokatu behar duela, eta kasuan kasu aztertu, eta irtenbidea jarri, pues, segurtasuna bermatzeko. Besterik gabe, zuk bota duzu zure proiekzio pertsonala, pentsatuko duzu zuk duzuna, nik erantzun dut erantzun dutena. Baina hori, autobus zerbitzu horiek ezin bat egin. Gauza bat da, mugikortasuna, segurtasuna, eta beste gauza bat da, beraiek erabiliko duten zerbitzu baten kostua diru publikoz ordaindu ahal da edo ez. Eta eurek ordaindu ahal dabe, ze hor, diru sarrera batzuk edukiko dabiesan, bueno, jaialdi horretan parte hartzeko, ba, diru bat ordaindu behar zan, eta ez, hori da, ez, nik uste dut nahasten zabizela. Gauza bat da, ez, gauza bat da, autobusa ipini bai edo ez, bueno, ipini egiten da. Beste gauza da, nork ordaintzen du? Autobus zerbitzu hori diru publikoz ordaindu behar du, bai, Nork ordaintzen du Bilbobusen autobusa BBK Lifera doanean autobus hori? BBK Lifek edo udalak? Ez que, hemen ipintzen beste adibide bat, bueno, bertan daukagune paraleloe erraz ulertzeko paralelismo bat, eta egin ahal duzutaz horrelako hainbat eta hainbat adibide, beste hainbat ekitalditan. Osea, argi dago zein dan hor dagoen atzean dagoen muina. Si otros hacen mal, nosotros también tenemos que hacer mal. Ez da, ez, baina ez dago. Bueno, hori da zure iritzia, nire iritzia da, zerbitzu hori herriaren interes kolektiborako hobea dela. Guk hartu dugun konpromiso da orain, Mikel esan duen moduan, hori udalaren erabakia da, bereziki segurtasuna bermatzeko. Udalarena, ez alderdi politiko batena, eh? Eta orduan ez alderdi batzuk ez direnak, EH Bildu, horri alde egiten. Eta alde batek gure badago, aproba egitea guk ze jarrera edukiko dugun, etorkizunean bestelako iniziatiba bat egoten baldin bada, hala datorren urtean etorri dela holako iniziatiba bat, eta guk holako kontestu baldin aldeko bozka edo aldeko jarrera berdin edukiko dugu. Ipini aproban eta punto, besterik ez da. Asuntoa ez da zer gure dan edo zer bozkatzen dan. Juridikoki, onargarria dan edo bai edo ez, halako kasu batean. Hori da guk zalantzan ipintzen duguna eta eskatu duguna, hori da. Txosten juridikoa Hori da, hori da. Udalak berak erabakitzen duen zerbitzu bat pagatzen dituko edo ez. Udalaren erabakia da, hori da. Listo. Horretarako, argitu hori, eta listo. Vale. Vale, bueno, batera eta azkaik pasatuko orduan. Antxo. Bueno, simplemente al iniciar el pleno, al hablar de las actas y eso, en el pleno anterior solicité lo del tema de los nombres, pero todavía no tengo ni informe, ni tengo los nombres, ni están reflejados. El vídeo sigue editado sin el nombre, entonces quiero saber si se va a pasar, no se va a pasar, se va a poner el acta, porque se quedó de emitir un informe en el cual se iba a decir si se podía o no se podía, y yo expliqué los argumentos aquí y todavía no tengo la respuesta, entonces quiero saber si en el transcurso de esta semana o antes del anterior pleno, pues los puedo tener. Vale, bai, langile hau bere momentuan esan zenuela, gero idazkariari komentatu geniola, baina bai da egia No tampoco. No estoy escuchando. No, no funciona. Vale, bueno, digo, decía que sí, es verdad que, bueno, después del tema lo comentamos con el secretario, bueno, pues que mirar a ver qué dice la legislación sobre eso. También es verdad que pues, no llevamos, por ejemplo, se podía haber llevado la comisión de gobernación un poco más formalmente, un poco la argumentación. Entonces, si te parece, la siguiente reunión de gobernación de martes da igual me explica en la comisión y luego ya lo que explique, pues se pasa el informe. Vale, perfecto. Luego un tema que quería también es, vuelvo y reitero, lo que acabamos de hablar anteriormente en el debate, lo del tema de los cursos y talleres, solicito un informe sobre ese tema y eso sí me gustaría tenerlo cuanto antes para hacer mi valoración, ya que he votado en contra y me gustaría tenerlo cuanto antes. Luego, en el último punto, quería hablar y sacar un tema sobre el tema del velódromo que vamos escuchando estos días, que vamos escuchando. Claro, a mí lo que más me preocupa, y independientemente del tema político, es que sabemos que históricamente en nuestro municipio y todo en la aldea, el ciclismo ha tenido afición, profesionalismo, se trabaja mucho en ello. Y sí, lo que quiero decir es que desde Mancomunidad no se ha trabajado realmente, no se ha puesto hincapié en ello hasta que los grupos deportivos sacaron esa nota de prensa. Pero ¿cuál es mi sorpresa? Que comenzamos siempre una serie de ataques y debates, y sí, lo que ruego aquí es que vosotros como partidos políticos que estáis dentro de la comunidad os pongáis de acuerdo en por lo menos intentar sacar ese proyecto aparte, porque nos dicen se comenzó un proceso, se dio 1,5 millones, luego se saca y se dice que para intentar defender que es que no podemos cometer la partida, porque, pero claro, había un proceso en el cual se podía hacer en tres fases, según lo que tengo de información desde prácticamente de las noticias, porque es lo único que tengo. Y una cosa que sí me lleva y me llevó de sorpresa es que el otro día me llamaron tres personas de clubes y que habéis estado reunidos el día miércoles en Peñarroja como ayuntamiento, dando una serie de explicaciones. Y sí, Rafa, me extrañó por tu parte, es la segunda vez que sucede conmigo. El anterior fue por lo de las puertas de la piscina y eso, que también lo comenté, y que estuvisteis con el alcalde reunidos, y lo que me extraña es que esa falta de información para con nosotros, que somos ayuntamiento, porque si hacéis una representación dentro del ayuntamiento, porque creo que tú no estás dentro de la mancomunidad, ¿no? Entonces, si hacéis una representación dentro del ayuntamiento, yo creo que lo más lógico es hacer lo que siempre haces habitualmente, y aquí te lo he resaltado, aunque sea un audio, para informar, oye, mira, nos hemos reunido para dar esta serie de explicaciones porque se está creando un debate en el cual lo que menos tenemos que ver es quién ha hecho, quién no ha hecho, cómo se ha hecho, no, es llegar a intentar unir fuerzas para poder llegar a que tengamos ese velódromo. ¿Por qué motivo? Pues porque estamos viendo que en Durangaldea, solamente en la zona de Durangaldea hay 160 chavales y chavalas que están federados. Luego de esos 160 hay 60 personas más que son personas mayores que también practican el ciclismo y también están federadas. Estamos hablando ya de 220 personas. Fuera de ello, de Amorebieta para ahí, que muchos vienen a entrenar aquí y hemos dejado a última hora los deberes sin hacer. No quiero echar culpa a nadie aquí porque sabemos que estamos hablando de una cantidad de dinero y que hay que gestionar, pero yo creo que sí se hubiese podido dar un paso en esta legislatura por parte de los que están dentro de la mancomunidad, como por parte, en este caso, de los que están en la oposición dentro de la mancomunidad. Y a mí lo que me extrañó fue que la persona o las personas sacaron eso a relucir a los medios y ahí mismo ya todo el mundo comenzó a callar, y esa no es la cuestión es intentar gestionar. Entonces yo simplemente eso, y desde la aprecio que tengo, Rafa, yo he traído aquí una cosilla y lo único que te pido. O sea, tendrás que comer, ¿no? Sí, para comer a las 9 de la noche no lo vamos. No, es que hay un refrán muy popular. Esto es miel. Y esto es un refrán muy popular que dice que el que anda entre la miel, algo se le pega. Espero que no se te pegue a veces esas carencias que tiene en este caso, con respecto a Miquel, esas carencias que tiene a la hora de dar la información, porque ya es la segunda vez que te sucede eso. Entonces por eso te digo que tengas en cuenta, porque pues eso, simplemente como un consejo y una crítica constructiva, ¿vale? Y ya está, y no es más. Lo único que ruego es que vosotros que estáis dentro de la mancomunidad unáis fuerzas e intentéis sacar esto adelante, porque lo que siempre he dicho, cultura, deporte, educación y bienestar, no tenemos que escatimar en nada. Ahí es donde tenemos que intentar llevar todos los recursos ahí. Porque ese va a ser nuestra fortaleza como personas que estamos aquí defendiendo los intereses de todos nosotros. Simplemente es eso, con eso termino. Vale, les dejarás por alguien a los demás, ¿o qué? Bai, Mikel Itxasora. Bai, aurrera zaldi. Bai, ehuneko bost, pare bat. Lehenengo joa izango zen, hau, Matutako alturako parkingaren inguruan, guk, bueno, eskaera hori eta proposamen hori egin genuen, eta, bueno, tamalez enteratu gara udal gobernuaren ezezkoaz, komunikazioen bitartez. Guk hor proposamena egin genuenien, esan genuen, ba, bueno, batzordean tratatzeko prest egongo ginela, inongo batzordean azkeneko hilabeteetan ez da tratatu, bueno, behintzat nik ez daukat, horren berririk, eta, bueno, orain dela egun batzuk, udal gobernuaren partetik, udalaren izenean, ateratzen da komunikazio bat, ba, altuerako parking hori guk proposatzen genuela, ba ez dala egin. Udal gobernu partetik, ba, atzera botatzen dala eta baztertu egiten dala, proposamen hori. Orduan, eskatzen dugune da, ba, batzordearen baten behintzat, ba, kontrastatzea, ez da? Ze hor preziso batzuk eta esaten dozuez, guk beste numero batzuk eta beste preziso batzuk ditugu, gure datuen arabera, plaza bakoitza 10.000, 12.000 euro izango zan, eta ez, zuek esaten dozuezan, ez dakit zer. Baina, claro, hori inon behar duzu daukagu, kontraste hori, eta hori da eskatzen dugu. Eta eguneko mugikortasun batzordean, ba, zuen, ezezkoa ber zelan justifikatzen duzuen, eta, bueno, guk uste dugu ondino hori egin ahal dala, borondate politikoa eduki ezkero, guk alegazioa aurkeztu genuen, APOari, bertako txostenean dio, bideragarria izan ahal dala, altuerako parking horretan alturako, parkinga egitea. Baina, bueno, ba hori da eskatzen duguna. Bueno, esan duzu ez zeundela inolako azalpenik jaso. Sartzen bazara jasangarritasun, batzordeko dokumentaziora, hor 2015eko, 2025eko uztailaren 3ko batzordean, oso dokumentu hau. Bai, baina horrek ez Hor agertzen da. 2025ean esan duzu. Bai. Hor agertzen da. Horrek ez dio. Nosko presizo dio horrek? Hor agertzen da, ratio, plaza, sin IVA, 11.000 euros plaza, zuk 10.000 euros plaza esan zu. Ez da egoten beze, holan, zenbaki oso desberdinarik, zuk esan duzun horretatik. Orduen, hau, txosten hau egin jau, udaletxearentzako, proiektu egin jauen, enpresa horrek, eta txosten hori dokumentu hori hau, batzordi orain dela urte bete, gutxi gara, bai, bai. Bai, Ba, zapatu egingo dugu, urte bete, edo barikoa. Komentau zan, gero bai, esan egin, teknikarizek, posible ikusten, ba, segun, esan dugu, irisgarritasun eta dio, baina gero bai, ba, iluntasun eta segurtasun eta guk parte horretatik ez zebilela ikusten, komentau zan batzordien, eta ordutik aurrera, ba, ez dugu behar gehiago, pues, porque argi utzi genuen gure partetik hori zela irakurketa, eta horrek zirela gure datuek, orduan, ez dugu beste daturik mahai gainean, hori holan ez da, ez dala esaten dauenik. Guk egiten dugu lan enpresa batzuaz eta, kontratatzen dugu ze, kontratazio prozedurak garatuz, kasu honetan enpresa horrek, egin lanketa hau, eta hori da aurkeztu zen dokumentua. Orduan, ez dakit nondik ateratzen duzuen, orain dela egun batzuk, ipini zenuen, prezioa. 1,5 milioi euro izango zala alturako parking, Porque gero sartu da jakolako IVA, beneficio industrial, eta ipintzen da, 14.900 eurotan, 300 eta piko, pues, bat eta erdi milioi. Hori da ematen dauena, berak ineko kalkulu. Nik uste ez Nik uste dut datu. Kristina, osea, halako proposamen bat egin eta gero, ez dakit komunikazioaren bitartez, enteretzie, prentsan, Ez dakit. Bai, inongo kontraste barik, inongo hori. Zan kontrastea, Carlos, hau txosten bat, datu horrek adierazten dauzena. Esan nahi dut. Txosten bat, hori da oso orokorra, orain dela urte bete, bai,. Ipini txakue, eta Baina Udal urtebeteko txosten batek balio dauke, politiko ipini ezkero hori, ba, aurrera atera da. Eta bestalde, gauza importante bat nahi dut azpimarratu. Kontuen hartzeko, zelan, zuen proposamena be bai, landu zan, guk esan deutsegu enpresai mesedez, landu, topau presizuek ikusi holako beste esperientzia batzuk, a ber, benetan, parking vertikal batek ekonomikoki bueno, ze kosta eginen dabe. Eta egin ginen ariketa hori, eta datu hori eraman genuen batzordera. Horrek erakusten dau, zuen proposamena hartu gendule eta eskatu deutsegula enpresai lanketa hori egiteko. Ez da zuen proposamen bat bota zuela eta ez dugula kasurik egin. Kasu egin ginen, eskatu ginen, datu horrek jaso genuen, eta orduan ondorio moduen atera ginen, ikusten gendule, ba, ez zela egokiena, Abadiñorako ikusten gendulako egokia beste bueno, zeu da bai. Berriro batzordeen landu, beste hau, eguneratu. Ez da landu behar, ez da landu behar. Nik uste dut ez dala landu behar, ze gauza oso argi dauz, datuek hor dauz, orduan, errepikatzi, egin ahal dugu beste bilera bat, berdin izateko, guraso dugu, baina, eske nik uste dut, eraginkorrak izateko, osea, debate baten danean, datu batzuk dauzen mahai eta erabat argi dauzenen ondorioek, bueno, ba, egin ahal dugu berba batzorde guztietan gai honi buruz, eta beste bat guztiei buruz, baina ez dut ikusten eraginkorra dan igual ez. Guk bai gauzak ere esango dugu batzordean. Bai, hori eskatzen dugu eta eten bada, ba, adelante. Eta gero, a ber, beste puntu bat dekogu, txosnen inguruan. Matizeneko San Prudentzio eta Zelaietako San Rokaseko, txosnen inguruan, ba, bueno, hor, galdera batzuk eta egin dabezan, zakien, eta bueno, errealitatea da, eskaera bakarra egona da, ofiziala, txosnak bai Zelaietan eta bai Matizeneko San Prudentzioetan ipintzeko. Eta da Amotoko Dama Iniziatiba Sozialerako elkarteak egin dauena, egia ben, maiatzaren, 4ean, eta eskatu haben maiatzaren 12tik 26ra bitartean bi txosna jarriko ditugu, eta horretarako lura eta argindarra ere beharko ditugu. Bale? Bi txosna honek egon ziren, San Rokaseko jaixetan, baina gero, Matizeneko San Prudentzio jaietarako guk galdetu dugu eta ez dago inongo, eskaera ofizialik egin inor, ba, txosna horrek ipintzeko, San Prudentzioetan. Baina txosnak egon die, uste dugu 5 txosna jarri zirela Matizeneko San Prudentzioetarako. Eta, bueno, horrek, bueno, ba, ematen dau normalizatu egiten diezala gauza batzuk normalak ez direzenak. Eta zergatik dinogu hau, ordenantza ikusten, egon gara, txosnetako Abadiñoko ordenantza, eta, bueno, ba, puntu asko ez diez betetzen. Adibidez, esaten dau 18. artikuluak, herriaz gaindikoak izateagatik kultura eta kiroletako udal kontseiluan ez dagozan taldeek txosten bat ekarriko dabe eta urte amaieran txosnaren bitartez lortutako irabaziak zertan erabil dabiezan azaltzeko. Hori guk ez daukagu horren berririk. Luego, el artículo 19 dice las solicitudes deberán presentarse 30 días antes del comienzo de las fiestas. Bueno, pues en las fiestas de San Rocas no se presentó 30 días antes, es la única solicitud que ha habido, y en Matiena ninguna solicitud, siempre y cuando teniendo en cuenta nuestros datos. Entonces, pues claro, a ver, es una ordenanza de txosnas del año 2001 que habla de pesetas, documento acreditativo, la constitución de una fianza de 15.000 pesetas, o sea, nos tenemos que dar una vuelta a esto, y lo que he dicho antes, en nombre del grupo. Lo que no se puede hacer es normalizar algo que no es normal. No es normal que haya 5 txosnas, en fiestas de Matiena y que no exista ninguna solicitud, formal en el ayuntamiento. Y luego en Zelaita, pues el caso que he explicado. Y luego el tema de la ordenanza, del cumplimiento de la ordenanza de txosnas. No se cumple para nada el tema de que aquellos colectivos sin representación en el Consejo de Cultura y Deportes, por su carácter extramunicipal, presentarán. Al final de año una memoria explicativa del destino de los ingresos obtenidos. El artículo 17, por ejemplo, dice también: aquellos grupos culturales y deportivos con representación al Consejo de Cultura y Deportes se reflejará en su memoria o presupuesto anual los gastos realizados e ingresos obtenidos con la txosna. Dichos ingresos se destinarán a la consecución de los fines para los que han sido creados los grupos solicitantes. Ordenantza hori noizkoa da? 2001. 2001. Zer ez gabiz proposatzen, 2001etik hona egon diren txosnan eskaeren espediente guztiak errebisatzen hastea? Proposatzen ari dena da, Ah, bai, bai, bai. Gaur egun daukagun ordenantza, a ber, barkatu, Errepikatu. Errepikatuko dizut, zeuri begituta. Eskatzen duguna da, gure alderditik, gaur egun daukagun ordenantza txosnetakoa, vigente dagoena, betetzea. Edo eguneratzea. Betetzea. Daukaguna lehenengo eta behin betetzea. Eta ikusten badugu, oh, ba, zaharkitute dau, ondino tal, ba, eguneratu beharko dugu. Baina, lehenengo eta behin dauena, bete. Arauan dauena, bete, eta ez da betetan. Hori, bat, beste gauza bat, eskatu dugune. Ez da normala, Matizengo jaizetan txosna ipintzea eta inongo eskaera ofizialik ez egotea eure etxean. Hori da, guk dauzkaguzen datuen arabera. Orain igual, esaten duzue, ba, agertzen dizela tal, o beste modu batera kudeatu dala, bale. Bale, ba, azalpenak eskatzen dabez. Besterik ez. Bai, beitu, nik uste dutena da, lehenengo eta behin, ordenantza bere logikoena da, baina ordenantza bera ere betejarri izan da, bat, eta 2001ean, egin zen ordenantza hori 2001eko kontestuan zan, nun ordenantza behar zan, hau ez zelako txosna eskari gehiago, espazio fisiko baino txosnak ipintzeko eta abar. Eta orduan, behar zen ordenantza bat lehenesteko eta konpromiso eta abar. Eta historia zer izan da, 2001etik hona, 25 urte patsau die, eta hogeita bost urtean, eskaera horrek eta bat eta beste ez da gainditu espazio eta abar, abar. Eta ez betetze hori da dinamika baten ondorioz eta ez da azkenengo urtean, azkenen 8 10 urtean berdina pasau da. Ulertzen? Orduan, nik uste dutena da, egin behar dela da, serioski, ordenantza batzordean hartu, ordenantza hasi eguneratzen, osea, 2000 pagau egin dela, zelan, pesetak hau pagatzen dugu orduan. Eske holan da, eske historia holan da be bai, izango dute joterako orduan da, ordenantza bera betegarriz ere ez da momentu askotan, momentu honetan. Hor eskatzen dien, ordenantzan eskatzen dien zerbitzu pila bat gaur egun udala berak ematen dik ez. A ber, ezin leke normalizatu, normala ez dan gauza bat. Eta nik arazoa ikusten dut. Benetan diotsut. Ordenantzak dio, 30 egun aginduz, eskaera bat egin behar dauela, nahi dauenak txosna ipini udaletxean. Hori guztiz betegarrixe da, nik uste dut. Bai. Ordenantzak dio, Betegarrixe da, baina ordenantzak dio, 18 urte baino gutxiagokoek ezin diabiela txosna barruen biherrik egin, normala da, betegarrizkoa da. Ordenantzak dio, edari alkoholikoek ezin daitezela, saldo, gazti, hori be, betegarrixe da. Puntu gehienak betegarrixe die, eta gure ustez ez diez betetzen. Mikel, Baina Mikel, barkatu. Zu diozu hori ordenantzie, eguneratu egin dela, eta zu diozu txarto dau. Hogeita bate, hogeita bi mila eta batetik 2023 bete egin hori ordenantza? Galdetzen dut, eh? Ze pesetatan ordaindu dabie? Baina beti gauza igual. Ez. Alkohola ez da saldu. Zuk 20 urtean ez dozun egin, junio urtean ez dozun Beti gauz bardin. Bai, beti gauz jarri, gaitzi ematen hau. Zu paseta itxi bezala gauza zertarako gauza hemen. Gauza. Gauza, eta niri exigidu dituzten aurreko izan izen beste gauza asko. Orduan hori kunplidu zein. Ahalegin egin, baina, osea, askotan, bi hiru urtean, jai esaneko, Covid dala. Bueno. Eta beste arazo batzuk daude. Orduan, A ber, gauza 20 urtean, 20 urtean ordenantza hori ez da kunplidu. A ber. 20 urtean hori ordenantza ez da kunplidu. Rafa, gauza bat. A ber, gauza bat da, honek, bai, pilo bat urte dekozela. Aurretik gauzak egin dira era batera eta horrek ez nahi esan horrela jarraitu behar dugunik. Gauzia da gauza hobeto egitea, ez, kritikak egitea eta ez dakit zer. Hau, argi dago eguneratu behar dela. Correcto. Baina horretaz gain, autokri, itxaron. Normalizatu 20 urtien egin, hori, ez da atzenako urtien egin, Bai. hori normalizatu 20 urtien egin. Baietz, baina Ez, eta gauza bat, nork normalizatu du hau? Ba, Txosnak kontrolatzen izan dagoena. Txosnak kontrolatzen izan dagoena. Eta horretaz gain, proportzio bat beharko da, ez da? Ba, oso ondo da lekuarena, baina minimo batzu beharko diez. Eskakizun bat egin behar da. Zergatik zela egiten ez da eta Amatian ez? Ba, bueno, ez dakit, oreka bat mantendu beharko da, hau eguneratzen da bitartean. Landu batzordien, oreka bat batzordien, landu, eta listo, eta hasi lantzen. Proposamena egingo orain arte lantzeko hori dana eta gero eta batzordean. Ez, bakarrik. Ez, Baina ekartzen duguna eta gauza emateko, Gontzalo, ez, zalapata eta barkatu, ez, baina eskaria hasi da galdakon batekin ea baimenik eskatu dan, eta hortik atara da ordenantza zaharkituta dagoela. Gauza danak ezin dira nahastau. Eskaria egon da, bai ala ez, ez dakigu, guk eskatu dugu eta ez ezetz. Egon da, ba igual egon da, eta berak esan da, igual beste era batera antolatu da, azalpen bat emateko, eta noski hau eguneratuko da, ze eguneratu beharko da, beste gauza batzuk moduan, bakarrik da hori. Baina botatzea orain dela 20 urte egin dan, ez da, hasten bagara gai guztietatik berdin, ez dugu aurreratzen inork. Ez zuek, ez guk, ez inork. Aurreko hilabetean azaldu dugu. Baina txosnen egoera heldu gara, eta normalizatu da ez urte bizen, eh? Nik hori 25 urtean normalizatu da, eh? Eta esango gauza bat, eh? Nik esango zu, nire hori bizitzen ere bai, eskaerak egin die, eta udalak erantzun beste bai, baimenik dekozu beste kozu bez, eh? Eta hori be normalizatu da, eh? Eta hemen, lanetik dago, eh? Eta orduen historia da, pero pasauko dugu, 25 urtien, zer prozesu egon dan, horri buruz eztabaidatzen, edo egin ahal duguna da, goazen ordenantza antolatzen, eguneratzen, eta aurrerantz funtzionamendu edukitzea arau bat. Baina gai guztietan, ze aurretik batzuk egin dabe gauza txarto eta beste batzuk ere bai. Hemen hanka sartzi danok egin dugu, eh? Eta orduan, hasten gara zerotik, hori eguneratu beharko da, eta proportzio bat behar da. Txosnak ipini behar da, bakar, osea, segurtasun arazoengatik baimen bat eskatu beharko da, ze hor zozer gertatzen da, eh? Proportzio eta segurtasun juridikoagatik egin beharko litzake. Bakarrik da hori. Vale. Gauza batetik beste gauza batera da, baina. Bukatze aldera eta aurrera begiratze aldera, hainbat argudio bota die, azkeneko egun honetan. Eta, bueno, aurrera begira jartze aldera, nik uste dut bai izango zela egokia, 2021etik eta presentan dagoen ordenantza bat, bueno, aztertzie, danon artien lantzie, eta, bueno, zerbait eguneratuta eukitzie, uste dut hori logikoena dela, eta, hori edukiko. Besterik ez dut beste puntu. Vale, venga. Eskerrik asko.